Kaixo egunon, da eskerrik asko gaur Alkizeraino etortzegatik. Alkizako udalak eta UEUk ilusio handiz antolatu dugun jardunaldi honetara gerturatzeagatik. Fagusen helburu nagusietako bat hain zuzen divulgazioarena da, herritarrengana informazioa zabaltzearena, eta gaurko eta biharko ekitaldi hauek ere bide horretatik doaz. Gaur anfitrioi lana egitea tokatzen zaigu, eta hortaz, hasteko eta behin hitza Iñaki Irazabalbeitia herriko alkateak hartuko du. Egunon eta ongi etorri. Bueno, edurnek ondo esan duen bezala, Fagus Alkiza ez da bakarrik interpretazio zentro bat, ez da bakarrik Erne Gazume kontserbazio berezeko eremuaren atea, zerbait gehiagoa da ez. Eta zerbait gehiago hortan, nolabait, hor, mendian iten ditugun lanak izarteratzea, naturaren babesa eta kimakaldeketaren alorrean irritarrak kontzientziatzea eta izarteratze lanak egitea egokitzen zaigu. Eta bueno, jardunle hauek horretan kokatzen dira, ez? Bideari lagun egoki bat topatu dugu, Udako Euskal Unibertsitatea, honetan laguntzeko, eta baita ere bi babesele, eta horiek ere aipatu behar dira, batetik Gipuzkoako Foru Aldundiaren jasangarritasun departamentua, eta bestetik IOB Aste Klima egitasmoaren bidez. Ari esker, praktikan, kosterik ez izango duarentzako jardunaldi honek, eta hori importantea da gure bezalako udal txiki batentzat, eta hori esker posible izan da hau egitea. Egia esan Alkizak garbi dauka, nolabait Nalda eremuko herria izanik ere, hemen kultura sor daitekela, jakintza sor daitekela, eta kultura eta jakintza hori gizarteratzea eta gizarteari eskintzea badagokiola. Espero dut, eta badakit, asko ikasiko dugu lamen, izlari oso interesgarri dauzkagu, gaiak ere badira, eta hau ez da, lehenengo jardunaldia olako antolatzen duguna, egin zan bat oin dela 9 bat urte, ni alkate izan baino lehenago, Donosti izan zanua, akuarionen askoz ez arranditxoagoa, baina gure asmoa da, hau ez dakit urtero errepikatuko duen, baina bai tartean behin, olako jardunaldi bat antolatzea, bai Ernio Gazumen konserbazio bereziko eremuan egiten diharduguna asaltzeko, eta bai naturaren babesan eta kimakaldeketaren kontrako borroka hortan agertu litezkeen gai interesante, premiazkoak hori buruz itziteko eta herritarrek jakinen gainean jartzeko. Horixe besteik ez, ondo pasaguna, eta, bueno, ja izlari utziko dut txanda, nahiko itzen dut. Hori da, gaur besterik gabe jakin 6 izlari izango ditugula geurekin, 4 gai landuko dituzte, gutxi gora bera ordu erdiko tarte izango duzue hizketarako, gu erlojuari begire egongo gara, eta zeuek gero izango dituzue 5 minutu zeuen galdera horiek mahai gainean jartzeko. 11etan atxeden alditxo bat egingo dugu, hementxe, Alkizako ostatuan, eta 12ak arte gutxo gora bera solasaldiak entzungo ditugu. Eta gaur zorionekoak zuek, zeuekin inauguratuko dugu Fagus Alkiza zentro berria. Hortaz, Aitziber zatoz, mesez? Aitziber Sarobe egiguren biologoa da, Naturkom taldeko kidea eta UESI Unibertsitateko irakaslea ere. Eta gauza gehiago ere esan genitzazkeen. Zeuretzako da hitza. Bueno, eskerrik asko, etorri zaten da noi, ordu erdi dakatenez, eta egia esan ez dut ondo neurtu, hasingo naiz besteik gabe hitzaldi honekin. Bueno, nire hitzaldia korredore ekologikoei buruzkoa da, eta enaiz etorri gehiegi kontzeptua teorizatzea. Mezu batekin ator, kasik agintarientzako eskaera bat eginez. Bueno, zertaz ari gara, esan bezala naiz teorian sartuko, eta gaina definituta da, besteak beste herri hontako marko legalak oso ondo jasotzeu, korredore ekologikoa zer dan. Konektagarritasunari lotutako kontzeptu bada, korredorea horregati da, eta esan da bezala, hemen irakur dezakezuen bezala, Euskal Herriko naturaren legean ondo jaso da ze ulertu berdeun hori. Alegia, paisaia batean isolatuta gelditu diren, espezie batentza beharrezkoa diren habitat baten atal ezberdinek lotzen ditun eremua.
Korridorea beste 1000 eretara ere definitu daiteke, baina gu gaur honta gatoz, hontaz hitz egitea gatoz. Natur eremuan isolatuta gelditzen diren, esango genuke, edo banatuta gelditzen diren habitat horiek lotzen dituzten eremuez hitz egitera. Igaro bide bezala ere jasotzen da, hainbat lekutan, eta azpiegitura berde ere bai, beste dokumentu batzutan. Gero ikusiko dugu orduan, festa, hemen guztiontza. Bueno, zergatik dira beharrezkoak, hori da agian garrantzitsua. Momentu honetan bai Gipuzkoan, Euskal Herrian eta kasia planeta mailan ere, korredor ekologikoak beharrezkoak dira, biodibertsitatea kontserbatzeko daukagun azkenengo aukera dalako leku askotan. Hainbeste fragmentatu dugu natur eremua, hainbat espezientzat, da honeko haien bideragarritasuna ez dela posible azaleragatik bakarrik. Edozein espeziek bizitzeko azalera bat okupatzen duelako. Eta hori da momentu honetan, espeziak, espezietara iriste gara, eta espeziak eta kontserbatzeko, eta planak eta egitea, baina plan horiedanak alperrikakoak dira, espezie horiek espadute izango, beraientzat beharrezkoa den eremu bat, azalera bat, habitat bat. Orduan, kontua zein da, askotan erakusten dugun argazkia, hau da Arantzaditik hartutako argazki bat, oso ondo erakusten dutena berezko basoak ze behar luken Gipuzkoan, Gipuzkoan euneko 80 beharko luke kasik basoa, berez, basoa, ekosistema naturala, realitatea aura da. Bai Gipuzkoa eta bai Bizkaia, guztiz landaketez eta artifizializatutako lurtzoruz zabalduta dauzkagu, mantxatxo batzuk berdeak, daltonikoentzat igual ez da erreza hori, baina hor puntu berdetxo batzu daude eta hori da gelditze zaizkigun basoen azalera bakarra, paisaian fragmentatutako puntuak. Nolakoak dira korredor ekologikoak babestu nahi diren espeziak behar dituzten habitaten araberakoak. Hemen ere, enaiz gehiegi komplikatu, hau da WWF-ek aspalditik aterata daukan zera bat, dokumento txiki bat, eta hemen bertan aipatzen ditu, izan daitezke eskala makroan egindakoak, esan daitezke pasabideak, orain ikusiko ditugu, biologikoak, alde batetik bestera pasatzerakoak, edo eta gaur dira mesela gureak kontserbaziorako pentsatutakoak. Askotan korridoren kontzeptua goiko hori da. Gizakiak eragiten dituen eten handiak, paisaian, errepideak askotan, errail asko dituztenak, eta hor, batez ere ugaztunak, fauna handiak, gehien hurbiltzen garena, gelditzen da oso isolatuta. Hoientzat egite ziren korredore hoiek ziren zabalena, baina gaur-gaurko esan bezala, hau Brasileko argazki bada, enbesterainokoa da gizakiaren astarna, bazter guztietan, kasik, korredore kontzeptua zabaldu beharrean gaude planeta osora. Eta hor ere, klaro, espezie batek zenbat eta azalera handiagoa behar bere populazioak irauteko, eraiki beharko dituen azpiegiturak ere, handiagoak edo konplexuagoak izango dira. Baina ni gaur nator horretaz hitz egitera. Kontua da, hemen, EAE mailan, kontzeptu hau ez dela berria eta behitu ze ondo Kantabriakoek daukaten ikasita gure korredoreak nolakoak izan behar duten. Ikusi duzu ezuek inoiz, horrelako argazkirik bauda Kantabriako talde ekologista batek bere web horrian daukan agerpena behitu EAEkoek nola dauzkaten, zein ondo jasota dauzkaten eta egituratuta euren korredoreak. Grazioso egitezait, behitu errestaurazio ekologikoko zeak markatuta, nukleoa berdutenak, gero errekei lotutakoak erreka ondorekoak, korredores, enlace, hau ez dute asmatu. Hau da Eusko Jaurlaritza bere garaian atera du material bat, ondo izkutatu duna guretzat, baina Kantabroek ikusi dutenak eta erakusten diotenak Estatu Espainolari behitu nola inberdian gauzak. Baina zizuek bilatzen, gure Eusko Jaurlaritzaren marasma guzti horretan dokumentu hau nun daun, ez duzu aurkituko. Baina, matematek ze ondo egikaritu zigun nola izan behar duen gure korredor ekologikoen sarea EAEn. Perfekto dago. Zeldu leku dauzkagu, horrelako azpiegiturak eskatzeko edo horrelako ekimenak aurrera eramateko. Nei denbora danean esan, Kontua da,
Honetan hasten garenean lurraldearen planifikazioaren kontu hotaz hartze gehala, eta hori da halako, ez dakit nola esan, saiatu naiz Darwinen irudiko kontu honekin, hor eskumenak dituzte udalek, dituzte diputazioak, dituzte jaurlaritzak, beste batzuk estadukoak dira, eta emateu denak orden bat badaukala, baina egia esan beti galtzezean nunbaiten. Dotak, PTP-ak, PTS-ak, APO-ak, gero dauzkazu, PTS-ak hainbat gaina, mendiaren foru araua daukazu, gero daukazu, beste hainbat Natura 2000, gero Natura Legea, gero tartean sartze zaizkizu, hegaztien, nekrofagoen, eta bestean plangintzak, danak ordabiz bueltaka, kontua da, nori dagokio zer. Hori da, azkenean, garbi ez zaiona inorri geldituko mundu hortaz sartzen denean. Ni hasiko naiz araubide nagusitik, lurralde antolamendurako gidalerroak, deitze zaien horiek. Horiek dira nolabait, EAE mailan gure lurraldea ze jardueretarako eta nola antolatu beharko genukenaren iparra jartzen dutenak, iritzi orokorra. Hor, dagoeneko, hau jarri dut ikusteko, hau dana oso ondo daola interneten, eta dokumentu guzti hau eta iritsi zaitezke. Marasma honetan, nahi beste galdu zaitezke. Hor dauzkazue gero PTP-ak, behian daude, gero PTS-ak, hor klikatzen duzue, eta ikusiko duzue, gu gure kasuan, nola hortik lurralde plan partziala behiratu beharko genituzken, Gipuzkoako guztiak hor daude, Ernio, Gasumeri eta kontuan dan hartuta eragingo lieket Tolosaldekoak eta Urolakoak, eta gero PTS sektorialak ditugu, hainbat. Ego sartuko naiz, Gero, hirigintza antolamendurako plan orokorrak daude, herri bakoitza berea dauzka, 88, esan nahi de korredore bat eraikitze baldin badugu herri batetik haratago eta hau da festa, guzti hau hartu behar da kontuan. Mendien foru arauak itzengo dugu, horretaz zerbait badio, Naturan legea daukagu, oso ondo definitzen duena korridorearen beharra. Natura 2000ak ere hemen bere karria badauka, guk hor barruan daun gune batzuk babestu nahiko genituzke. Eta gero plana daude, ze jaurlaritza dauka 2005ean korredore ekologikoen komunitateko EAE mailako plana argitaratuta bere garaian, aldundia berea dauka, aldundia deitzen die, sare berdea deitzen die horri, sare berdea planifikatzeko, eta gero IOBek ere, bere ez dakizen bat txosten bilatu nahi behituzu, zientoka dazka hor. Zer dioe dot hauek? Dot hauek ja, behiratze bauzu, bere horrietan dota esan dugu dala nolabait planifikazioaren iparra esartzen duena. Hainbat korredore zehazten ditu, dotak bertak, aurrenengo dokumento nagusian. Hemen dauzkazue Ernio Pagoeta, ni hemengo inguru ezari naiz, Ernio Murumendi, Ernio Izarraitz, gehi beste batzuk. Dotetan bertan ja esaten da, korredor ekologikoiei arreta jarri beharko litzaiekela. PTP-ek, esan da bezala, gurean, batez ere, gurean nabilenean nabil Ernio Gasume, garrantzia bereziko eremu honetaz, eta aldameneko pagoetaz, eta batez gertuen dakagun Izarraitz hortaz. Hor, hemen jartzen du, interes naturaleko espazioez gain, eremu funtzionaleko korridore ekologikoak sartu behar dira azpiegitura berdean. Lurralde plan partzialak esaten du, horri arreta jarri behar zaiola. Hauek dia Urola kostakoak, ze bestea ez da ainarriz ikusten. Eta gero, ez hori bakarrik, azpiegitu berdearen ekosistema zerbitzuan arloko gidalerroak eta bar, kontuan hartu berdea, da PTP-ak hartzen ditu gidalerro nagusiak, dotak eta hangoa ekartzen du bailarara. PTS-a hemen gehien eragingo liokena izango litzake agroforestala, kasu honetan, eta hemen ere diseño de la red de corredores ecológicos, garbi dao. PTS-a bere horretan hartzeu eta ez bakarrik, eiteitu gaina bi egitura eredu sortu edo definitu. Corredores fluviales da corredores forestales, estamos salvaos. Zango genuke nekazal lurren jardueretatik lurralde antolatu behar duen legedi nagusiak ere bere gain hartzen du eginkizun hori. Paisaia badaukagu, katalogo de paisajes da balda, paisaiaren hau ez da PTS bihurtuta, baina
PTP guztiek, lurraldekako planeamendu partzial guztiek, paisaiari arreta jarri behar diote, eta are gehiago interes bereziko paisaia katalogatuta baldin badaude. Hor ere, aipatzen da, ez hain zuzen, baina aipatzen da, bueno, restauración y recuperación de paisajes para lograr objetivos, para dotar, bueno, ez segituko, baina argi esaten du, behar ditugula, nolabaiteko tresna, gure paisaiaren balioak berreskuratzeko. Mendian foru araua hemen arazo badaukagu. Ez dela, mendian foru arauan, ez dira bereiztu nahi, zerdian basoak, zerdian landaketak, orduan, basoak eta landaketa gauza bera baldin badira korredoreak zer lotzeko zerren artean. Horrekin arazo badago. Bai, mosaiko paisaia ez hitz egiten digute, baina ez digute esaten mosaiko hori oso ondo zer dan. Larreak daudela tartean, da zuaiztiak bestea, baina hor kalidade ekologikoa nundi noa doan, baldin eta baldin badago, ze galdera hori da, ez da erreza bereizten. Eta hor da biz, propio jarriet, no todo el monte es orégano, espainolek ondo esaten dute, euskeraz beharko luke, hori zuaizti guztiak ez dira basoak. Hori ustet badakigula, baina batzuk tematuta daude, hori nahaztu dezagun Santa Sekula Sekulorum. Orduan, klaro, ezin ditugunean kalidade ekologikoaren baitan ditugun egiturak edo sistemak bereizi, baina korredor ekologiko beraren kontzeptuare galtzen dugu. Ez du izarrezan nahi. Edo batzuek nahi duten esan nahi dute. Eta gero daukagu naturaren legea, eta naturaren legea bai da garrantzitsua, okerrezpanago, hortik ekarri ditu ja definizioak. Bai, naturaren legea, kapitulo batean oso ondo jasotzen du, eta ondo definitzen du, oain ez dauka demorarik eta ez dut irakurriko, baina bere berari askoa planteatzen du korredor ekologikoak eraiki beharra. Ondo diagnostikatzen duelako gure biodibertsitatearen egoera zein da. Orduan, kontu hori da, inoiz beteko da lege hau. Ze aurrekoa, 1980koa garatu gabe zahartu zen. Apenas ezer garatuan, figurak bai, han sortu zirenak, biotokoa, parke naturalak eta bar, baina horien gestioan apenas zintzen ezer. Hau, berri hau adeu, ez dakit, tresnak emango zaizkien kudeatzaileei, legeak jaurlaritzak onartzen ditu, nola ezpa, baina lege horien mandatuak, hau da, lege horietatik sortzen diren kudeak eta beharrak aldundien eskutan daude. Orduan hori da, elkarren artean, beti daukaten festa bat, hortxe dabiz, batzuk eta besteak, ez dakigu oso ondo, zertan. Eta gero daukagu Natura 2000 legea, Europarra dena, lege honek nolabait estaduen bitartez hemen autonomia erkidegoei betekizun batzuk ezartzen dizkie, Gipuzkoan 18 dauzkagu, garrantzia bereziko leku bezala izendatuak, eta hoien artean daude Ernio Gasume kontserbazio bereziko eremua, Pagoeta gertu dagoena parke naturala, eta Izarraitz ere kontserbazio bereziko eremuak. Aipatzen ditut eta onditzen ditut horiek, hoiengana hurbilduko naizelako, uste dudalako hori dela hemen inguru hauetan eskura errezen daukagun korredorea hainbat arrazoiengatik. Eta esan bezala, planak 2005koa bat, aurrenengoa, eta jartzen du, antecedentes, hola, hasierako esaldia da. Los procesos de fragmentación de hábitats naturales y de poblaciones de organismos silvestres son apuntados por la comunidad científica como la primera causa de pérdida de biodiversidad. Aurrenengo esaldia da txostenarena. Eta ez da jun beharratzea, hola. Eta gero Gipuzkoak sare berdeen planifikazioa deitu zion, ze hor ere, karo, nunbait ez dute ondo eraman nahi elkarren artean, orduan ez da pentsamendu berdenean ez dutela, iztegia ere ez. Aber, denok hasiko gehan gauza beha ulertzen, da igual problema izaleike. Hauentzat sare berdea da, korridoren asunto hori. Eta hauek esaten dute, asaltzen dute, eta hemen jartzeu, honen guztiaren eraginez, zatikatze ekologikoan arazoa dauka, Gipuzkoak, habitaten eta baliabide naturalen katalogoan arraitu eta desagertu egin dira. Bueno, gauza bera esaten dute, hiztegi diferenterekin, eta garrantzi maila ematen diote. Korredor ekologikoak behar dira, natura kontserbatu nahi bada. Kontu hau da. Hau da nahi irakurtzezu, sare hortan galtzezea, eta azkenengo galdera datu por millo porti, nori dagokio zer. Teorian badakite. Baina beti dago dependentziaren bat, zeinaren baitan bakoitzak ezin duen bere erabakia hartu. Hau da, ni daukadan esperientzia gure administrazioen kontu honetan. Eta hemen ekarri dut, artikulotxo bat, Red de Corredores Ecológicos de Euskadi, 7 años de integración en la planificación territorial,
Eta honek esaten du, 2012an, 2005ko esan, actualmente se están revisando las directrices de ordenación territorial autonómicas y está previsto que se incluya la red de corredores ecológicos en el modelo territorial regional. Ya lo han incluido. El problema es para qué. Hemenikan 8 urtea beste olako bat ingo zaigu, eta berdina jarriko. Actualmente están revisando las normas de las directrices de ordenación territorial para ver el nivel de cumplimiento, esango izu igual. Y todo es así, biodiversidadean kontuan horrela da. Osa da, hor gaude jendeak egiten ditu gauzak, eta nahi ditu, eta proposatzen ditu, eta planteatzen ditu. Bitartean ze, hau, bitartean ekartzen digute energia berriztagarrien sektoreko plana, PTSA, plan territorial sektorial, ekartzen digute lurralde plan sektoriala, beste aldiz erabiltzeaz ja nahaztutare bai, eta klaro, lurralde plan sektorial hori, PTS hori, dagoenean, PTS horre jasotzen ditu, markatzen ditu interesekoak lirateken guneak. Eta beste guztiak irikita uzten ditu, egoki baldin badira eta frogatzen baldin bada ere, baliagarria direlakoan, bai eguzki energia, bai haize bidez edo plaka bidez jasotzeko. Proposatzen diren leku horiek guztia bakarrik gauzatuko balira bukatu da korredor ekologikoak eraikitzeko aukera. EAE osoan. Gero esaten dizutena da, ez hori da hasierako planteamentu bat, eta horiek plangintza horiek, azpiegitura horiek lituzketen ingurumen eraginengatik frogatuko balitzestala egokia, orduan atzeratuko ja. Baina horretarako egin behar dan lana, eta gastatu behar dan dirua, ez da hauntzaren gauerdiko ez dula. Eta, karo, hor gabiltzen bitartean batzuk eta besteak, monstru hau daukagu hemen, eta monstru honek salbatu ditu babestutako eremuak, baina ez du ezer esaten babestutako eremu horien artean dauden berariaz joan dira, Natura 2000ko sarean dauden lekuak kanpora ustea. Ze bere momentuan, energia eolikoaren PTS-an horrekin arazoak izan zituzten. Bale, leku horiek saiatu dituzte, baina ikusi duzu gure mapa zein da, natur kontserbazioari begira. Guztiz fragmentatutako eremua ditugu. Horri buruz ez dio ezer, PTS-ak. Korredor ekologikoz ez du hitz egiten. Orduan, esan da bezala, PTS honek txosten pila baditu, nola egin behar dan, eta bar, eta inventarioak, hori ez zaitu ondo sartu, baina ingurune, horrelako plangintza bat, enpresa batek aurkeztuen duenean, horren ingurumen eraginen txosten aurkeztu behar du, eta txosten hori egiteko badago irizpide zerrenda jakin bat eta gutxieneko batzu bete behar ditu. Eta besteak beste, bete behar ditu kiropteroen eta hegazti nekrofagoen aurretiako azterketak. Eskerrak hori behintzat hor dagoela eta bestelakoak dira, beste proiektutan betetzen direnak. Baina berriro diot, korredor ekologikoi buruz eta lurraldearen edo habitaten fragmentazioari buruz ez dio ezer. Horri buruzko eskakizunik ez dago. Bai? Bueno, orduan. Honen aurrean, aukera badaukagu, ega paisa deitzen dioten hori, nik asmatu dut, Berez ez du ezer esan nahi, baina ikusiko zu. Baina ikusiko zu ze zentzu hartuko du. Interesantea da. Hau da, hemen bertan daukagun aukeretako bat nire ustez. Ernio, Gasume, Pagoeta, Izarraitz. Hoiek dira, hemen dituzue eremuan, bi kontserbazio bereziko eremu, Ernio eta tartean Pagoeta parke naturala. Hau, litzateke, nahiko errez, sortu daiteken, esfortzu handirik gabe sortu daiteken korredor ekologiko bat. Eta nik uste horrelako azpiegitura bat sortzeko beharra daukagulako, ez bakarrik horko basabizitzak beharrezkoa dugulako, nunbaitetik hasi behar dalako gure administrazioari esaten hau posible ez ezik beharrezkoa dala. Ezinbestekoa dala. Eta matematek hartu behar duela, edo baten batzuk hartu behar dutela, planeamentuetan hau guztia egikaritzeko ardura. Ze guztiena da. Administrazio guztia daude mentartean. Lurrak udalenak dira, eta hirigintza plan orokorren bitartez planifikatzen dituzte, babestutako eremuen kudeak eta aldundiarena da, eta honen gainean dagoen txapela, genukena legea, heldulekua jaurlaritzarena da. Danak daude hemen, era batera espada bestera, involukratuta. Bai? Bueno, hirurak dira
Natura 2000ko eremuak esan da bezala, sartze baldin bazate Jaurlaritza, fenomeno daude. Horri badauka, zeinetan ikusi dezakezuen, ondo adierazten ditu gaur, horri hau berritzen dute legealdi bakoitzean, eta gero eta alrebesago jartzeko, sarrixama sartu izan du naiz ni Jaurlaritza beak eskura daukan ingurumenaren atal horretan, dibertsitate biologikoa eta geologikoa eta horri biltzen dira, horrelako ataletara, beti aldatzen dituzte, eta gero eta komplikatuagoak dira. Baina baina ere hor daude, suposatzen Europak agintzen dielako. Babes bereziko eremua, kontserbazio berezikoak, esan da bezala, hauek dira, hemen sartzen dira, Pagoeta eta, aipatu ditudan, 3. Bai, beste gauza da hor barruan zer da hon. Hauetako batik klikatzen diozuenean, zuenen eremura sartuko zarete, baina eremu horretan ikusten dituzuenean, ezinbestea markatu beharreko intereseko habitatak eta espeziak, intereseko habitatean, adibidez, Hernio Gasumen aurrenengoa hegazti esteparioek osatzen dute. Hortxe ustet. Esan da bezala, Hernio Gasume kontserbazio bereziko eremua bere lekua dauka, eta hau bai, Europak dauka, Europako web horrietan dagoen link bada, Jaurlaritzatik jasotzen den guztia eramaten da ona eta PDF-atuta perfectamente atera dezakezue hor dagoena. Esan dizuet, hor dagoenan kalitatea, beste historia da. Pagoeta, ekarri ditut 3 ikusteko, hor daudela. Eta Natura 2000 ere badaudela, eta Izarraitz. Esan da bezala, beraien fitxak dituzte, Europara linkatutako fitxen erdiak ere ez dute funtzionatzen, baina, igualtu izango da, eta dagoen informazioa hor badago. Bale. Honetaz gain, heldulekoa badaukagu, eremu bat ere badaukagu, eta gertaera bat ere badaukagu, importantea. Eta gertaera hau da, Hernio Gasume eta Izarraitzen tartean egongo litzateken eremu horretan, hau da, erresileko lurrak lirateken, eta Aizarna bitartez, Lasao bitartez Izarraiz lotuko luken horretan, Aizerrotak jartzeko Piaspe proiektua izan dugu, azkenengo 2 urte hauetan mahai gainean, 200 metroko 5 Aizerrota proposatzen horretarako, eta gune hori, igual, bueltatu naiteke, hau da Hernio Gasume, hau da Pagoeta, hau da Izarraitz, eta ikusten duzuenez hau zan korredorea, hemendikan eramana izan korredorea, hemen dago. Karo, hemen zer daude, EAE mailan, nolabait, babestuta dauden, ia, hegazti nekorfago guztien, koloniak, kabitzelekuak edo pasoko lekuak. Hori, Pagoetak baditu hor, baita Saizuriantzak abitzelekoak, eta hemen dauzkagu saien, koloniak eta beste hainbeste hegazti harraparien bizilekuak. Eta Izarraitzen beste honbeste. Hor, korredore ekologikoa dan honetan, zetorren Piaspe proiektua, berriro diot, 200 metroko 5 Aizerrotekin. Kontuan hartuta bakarrik, Xaguxarrenak gero kontatuko izkigue, hegaztientzat zelekudan hori. Zorionez, irailan hasieran jaso gendun berri ikaragarri pozgarria, abuztuaren bukaeran, formula todos los efectos ambientales, declaración de impacto ambiental desfavorable. Lortu dugu, frogatzea, hori astakeria basala, baina txosten hori ekarri dut, hau jartzen duelako. Ingurumen eraginen, hau da, proiektu horren ingurumen eraginen txostenari Jaurlaritzak eman dion eseskoan, hau jartzen du. Por la otra parte, tal como señala el estudio de impacto ambiental, los ámbitos que constituyen la infraestructura verde y los corredores ecológicos, aipatzen da, ingurumenak sartu du kontzeptua que conectan los espacios Red Natura mencionados entre sí son Hernio Pagoeta, Hernio Izarraitz, hau da, kontuan hartu da, korredor ekologikoei begira dot hoietan planteatzen zena. Eta importanteagoa dena, conforme a lo señalado en el informe de Avifauna, el área de estudio sirve como corredor de aves rapaces entre dos espacios incluidos. Hau hain nabarmena baldin bada, zergatik ateratzen digu PTS hori Jaurlaritzak. Zergatik jartzen gaitu eroan pare, hau erakutsi beharrean hasieratik garbi da honean, bere dokumentazioetan dago. Segi eromen horri bueltak ematen zuk badakizu, eta gaina, hau da ingurumenetik etorri dan zera hortan, ebazpenean jasotzen dena argi. Kontua da, PTS horretan ez dela hau baldintza eremu horiek planteatzerakoan.
beti gabiz berdin. Aber, Mateu, jokua ez, hola, aber zikuela, txikitan esatezan hori ez, aber zikuela, ez da serioa. Eta oso nekosoa da. Ze energia pila bat behar da. Honek zer ekarri du? Borroka honetan, egon dira Errezila, Azpeitia eta Zestoako udalak, hor elkarrekin, ezinbestean, elkarrekin, edo, bueno, bintzat, hirurak zeuden kaltetu bezala, kaltetu edo bai, implikatu bezala gutxienez hor, naiz gehiegi sartuko kontu horietan, hobeteta, baina oraintxe tokatzen zitzaion Zestoari hirigintza plan orokorra berritzea eta behin-behinekoz oraintxe bertan onartu dute hirigintza plan orokor horren dokumentazioa. Hor, aipatzen da dokumentazio horretan badago atal bat landa eremua eta korredor ekologikoa bezala jaso dutena. Berriro diot, hau edia Zestoako hirigintza plan orokorreko txostenean momentuz jaso dian atalak, eta hor jartzeu, baserrietan gehienez auta beste, eta gero, esko hori da, bestale, inguruko herriekin batera, Azpeitia Errezil, korridor ekologiko baten izendapena egitea aurre ikusten da. Hau da, honek ekarri duena da, sustatu diren udal batzuk, pentsatzea agian idea ona dela, beren hirigintza plan orokorretan, horrelako planteamentuak ja, adiraztea edo egikaritzea, eta hori nola egin daiteke lurtzoruaren legearen arabera. Lurtzoruaren legeak, estatuko lege bada, baina hemen ja transferitatuta dagoena, egokituta edo moldatuta dagoena, jartzen du noiz lurtzoru urbanezi, hor oso ondo esaten da nola sailkatzen diran lurtzoruak dira. Lurtzoru urbanizagarriak eta urbanizaezinak. Urbanizagarrietan bere kategorizazioa dago. Eta urbanizaezinak eren izendapena ez esaltzeko baldintza batzuk daude. Eta baldintza horien barruan badao beraien paisaia historikoa eta kultura balioengatik fauna, flora edo oreka ekologikoa babesteko daukaten behar izan horrengatik jartze zaien ezintasun bat. Hau ere badao, legea badao, helduleku bat badao, zeinetan zure hirigintza planifikazio horretan eremu oso bat berariaz babestu dezakezun argudio honegatik. Gero deitu beharko diozu horri, ez dakit eremu berdea edo udaletxek badituzte hori izendatzeko modu ezberdinak, baina oinarrian dagoena kontzeptua da. Eremu bat bere balio ekologikoengatik berariaz babestu dezakezuna. Ez da ezer berria egin ziteken eta egin daiteke. Problema da, Errezil, Zestua eta Azpeitikin gertatu den bezala, korredore bat eraiki nahi baduzu, korredore batek ezin du bere ibilbideren erdian moztu, bestela definizioz ez da korredore bat. Horrek eramate zaitu beste herriekin edo beste instituzioekin hitz egitera. Bueno, zein da arazoa? Ez eukitzeko, halako estalpe legal bat daukagunean, legitimitatu daunean, behar bat justifikatzen danean administrazioetik, zein da arazo ez eukitzeko horrelako egikarituta azpiegiturak? Nire ustez ideologikoa. Hau, Gipuzkoako, nola da, Gipuzkoa oreka berdea edo, hor naturari eskainitako ataletik ateatako argazki bada. Aldundiak horrela ikusten du Gipuzkoa. Guztiz, ustiatutako eremu bada. Hemen ez da otxokoik. Eta berriro diot, hau oreka berdeko hemen berde pixka badaukagu, baina larreetarako da. Zazuela pentsa, hemen pixkat, baina hemen jarkaizti batzuk eta ganaua, eta hau da Gipuzkoako web horrian, aldundiak nola ikusten duen Gipuzkoa guztiz antropizatutako eremu bat. Hori ideologia da. Nolabait, natur kontserbazioari, biodibertsitateari, baliorik ematen ez dion pentsamendu bada. Eta horrek zer dakar, borondate politikoaren falta. Nabarmena, haudana, garatzeko. Horren atzean dagoena batez eta bereziki hori da. Seguru asko egongo dira aurrekontu kontuak eta ere bait artean, eta dirua nola bideratzen dira. Eta gero, sekulako bronka aldundiaren eta diputazioen artean eternoa dana Natura 2000 Europatik etorri zanetik. Hemen, batez ere hau da ona. Ze, helduleku legalak sobran daude. Bai, ez da eskatazko gehiago. Orduan, jazta, garaiz nabilze koordenai ditut, arpegi batzuk ikuste ditut, eta orduan. Kontua zein da, ezina ekinez egina, hau da Euskaldunon lema, ingurune naturalaren kontserbazioa eta biodibertsitatearen zaintza administrazioaren bete beharra da, eta guk, herritarrok, naturaz gozatzeko eta biodibertsitatea zaintzeko eskubidea daukagu. Legetan oso ondo jasota daukate. Ikusi duzu, zen maramagna, eta enez hartu gehiagotan, ekarri ditzaketona, koherentea izateko hitzaldi bat eraikitzeko ekarrietena, baina nahaztu gaitezke gehixio,
Dauzkagu PTS gehiago eta gauza gehiago badauzkagu, oraindik eta gehiago nahasteko, baina oso ondo jasota daukate beren proposamen planteamentu esango genuke idatzian hau guztia. Arazoa da ez dutela egikaritu nahi batzuk behintzat, argi eta garbi. Orduan, proposamena korredore hau eraikitzea eta orain eskari batekin ator, hemen zaudeten hoi, Fagus Alkizan gaudelako, eta uste dugulako posible dela. Hau, hemen lurgaia jartzeu proposatu genielako Ernioren beste aldean dauden herriei. Zestoari, Azpeitiari, Errezili, urgentziaz proposatu genien, imaginatuko duzu zergatik. Piazpe garatu balitz, bukatu da. Bukatu da, ez genuke korredorea bera ekitzeko aukerarik eukiko. Korredorea bera litzatekena ongo litzatekelako guztiz industrializatuta itzelesko azpiegiturekin. Ez dugu imaginature egiten 200 metroko katxarro bat zer dan. Jendek ez du imaginatzen hori zer dan. Hori, astakeri bada, eta horretarako behar dan azpiegitura, ez dugu irudikature egiten gure lurralde txiki hontan. Orduan, hor proposamen hau egin genuen udaletxe horietan, euren iritzia proiektu horren kontra sortzeko. Zorionez, ez zaigoain gaizki atera, jokaldia. Baina gure eskaera hau da, mesedez, ez da inzaila sor dezagun, uste dut hau dela azkena, azpiegitura hau. Zer da egin behar dana, udaletxe guzti horietako alkate edo eta urbanismoko teknikariak mai baten bueltan eseri, gu jarriko ditugu txostenak, Eusko Jaurlaritzak berak behintzat Errezileko tarte horretarako eman du bere ebazpena, hau ja nik uste ezer baino gehiago borondate politikoarekin ebatzi beharreko kontu badala. Eta hori eskatzen ator. Urrengo gaia izango dugu izpide, egur hila eta bizia, intsektu saproxilikoak eta egurraren deskonposizioaren garrantzia biodibertsitatean. Eta horretarako bi lagun ditugu gurean, eurak ere Fagus familiako kideak direla esan dezakegu, Jon Fraier eta Iñaki Mezkita. Hortaz orain zeuena da hitza, gogoratu hori gutxo gora bera ordu erdiko tarte bat izango duzuela, ni hortxe egongo naiz, erlojari begira, eta gero amaieran zeuen txanda izango da. Eskerrik asko Dorne. Bueno, Jon eta ni koordinatu beha algenun bezala, ze Joni iparraldetik dator, da bueno, harreman ona daukagu, baina distantzia batekin, ez da. Orduan, indeuna izan da, pixkat gidoia prestatu, eta gero ikusi bakoitzak zer landu batzun da. Ondo koordinatuko gehan, bai, ez da. Ez du dudarik. Ondo da. Ok pasatzeko, esan diazu tramankulu bat zela. Zeak, gezi txikikin. Ingo da? Nola da? Epa. Beraka? Hortxe. Bueno. Teknologia den denak ez dugu ongi funtzionatzen, izan dugu arazo txikitxo bat. No perdonez. Bueno, hasiko gea zeakin, basoen garrantzia, historian zehar izan den da, hor, esan behar denia dena hor dago, baina, bueno, beste gauza batzuk zehatuko ditut. Gizakiontza basoa babesleku eta egur iturri bat baino gehiago izan da betianik. Historian zehar badakigu egurrikatza eta ez dakiz zer da, horre ondiela, baina hortaz aparte hoi baino gehiago izan dira, guretzat. Nik uste Euskal Herriko kultura erabat lotuta egon dela basoarekin, ez da ustiapenakin, da bar. Euskal Herria lurralde berdea izan da guztiontzat, landaretzaren eta zuaitzen koloraziokoa, berdea. Naiz da, lehen naiz iberrek, eakutsi gaur egun nola da hon, ez da. Ni daltonikoa naiz, baina ikusitut, berde horiek ikusitut. Bueno, basoaren aportazio ekonomikoa, basoaren ustiopenaren eskutik aldatu egin da, ez da. Bueno, garbi da. Egurrikatza, elurzuloak, pagomotzak, gure historiaren mugarria dira. Pagomotzen hemen ez gaude hain urruti entzundeanen pagoeta eta pagomotzak pagoetan desente daude, eta guatzen naiz hori ikaslekin jute ginenen zehara pagoetako parketxean nola kontatzen ziguten hango historioa, ez pagomotzena, bakizue
zuhaitzak jabe bat. Ez gehiagik kontatu, ze bihar egingo dugu pagomotzen buruzko Bai, bueno, pagoetan asko daude olakoak eta urtsa utziko dut. Bueno, eta kafe garaien ez galdetu, Bueno, landaketak kanpoko espeziekin eginiko entxegua, pinu radiata, 1897. Bueno, hor zegoen gizon bat, aberats bat, Mario Adan de Iarza izenekoa, leketxearra, eta lekeition behak intzun, 1871an intzun saiakera bat ikusteko pinus radiata, ekarri zituen pinus radiata batzuk nola egokitzen ziren eta nola moldatzen ziren gure lurretara, ezta. Han segu bat intzun, bere etxe inguruko zea baten, eta ikusi zuen pinus radiatak oso ondo erantzuten zula eta azkarra azte zala, eta orduan behak ikuspegi ekonomikotetik intzun diru bat inbertitu, eta landaketa bat intzun 1898 urtean, eta aldatu zituen 11 milioi konifero. 11 milioi. Gero ondoren, etorri izan foru aldundiek ikusi zuten, entxegu horrek ekonomikoki oso emaitza ona eman zuela eta hori, eta bere gain hartu zuen nolabait zelulosaren autarkiaren izenpean edo nahian, ez? Eta gero, gero etorri dira beste gertakizun batzuk, eta aipagarri da 1989an izandako suteak, ezta? Asko markatu zuten hemengo basoen edo landaketen zehara. Hazkunde azkarreko espeziea, bertako ostogalkorrak, baso mistoa landaketak, garbi dago, pentsatzet hemen gauden guztiok, berezte daula landaketa bat zer dan eta baso bat zer dan. Ez gehiago sartuko hortan. Asmatzen den. Bai. Eurraren ustiapena, historian zehar, jon gidoitik atea nahi zunen eta sartu. Historian zehar etxe eraikuntza, itxasontzigintza, Napoleonen amets lortezina, Euskalontziak armadan, hoi denak izan ziren zura lortzeko zeak, ez da, itoak edo gertakizunak, ez da. Eta, jonek hortaz gehiago jakingo du, baina Napoleonek Inglaterra zeatu nahi zunen, inbaditu nahi zunen, landatan intzitun zeak. Hori da ezigunea zen, landak trabeskatzen ziren, zeharkatzen ziren Bordaletik, Burdeosetik iparalderat iristeko, eta egia erran garaian, erdiarotik goiti eta geroago ere, betidanik ezeguneak beldurgarri izan dira gizakiontzat, ez? Beti izan dira arazoak, eltsoak, eritasunak, olako sinesmenak, eta beraz Napoleonek ukan zuen idei hori, dena idortzea eta olako ezeguneak padurak edo idortzeko, pinuak landatu, ez? Ezagitzen milioi pinu, eta azkenean parte ahonitzarentzat lortu zuen. Eta berba Euskal Herriari dagokionez, itxasontzigintza hori pixka landua izan dut, batez ere bakigu 16. mendea, izan dela momentu oso garrantzitsua eta Euskaldurentzat, garatu dira ekonomikoki baleiza eta bakalau ajantzaren bitartez. Garai hartan Euskaldunak izan ziren Europa mailan, itxasontzi oberenak eraikitzen zituzten pertsonak. Alde batetik oberenak eta ere irraitala pixka lehen industrializazio izan zela, ez zutelako egiten itxasontzi bat, eta egon, beste bigarren bat, haste bat geroago, ez denak egiten zituzten industrialki. Aldiz, ohartzen dena ere da, garai hartan basoak kudeatuak zirela nahiko ongi. Egan nahi da, egurra ustiapenarentzat behar zen, itxasontzi gintzarentzat behar zen, baina ongi ulertuta zuten ere, ezin zutela dena nola nahi moztu, beste naz, haien lehen baliabidea galduko zutela. Beraz, hainbat teknika plantan ezarri zituzten,
horietako bat pagomotzak edo zuaitz lepatuak deitzen ditugunak, ez nahi zuzatuko. Eta bestalde ere ipinabarrak. Egan nahi baita nola gidatzen, bideratzen ditugun zuaitzen adarrak beraiek ukan dezaten itxasontziaren ontziaren parte baten itxura, ez? Beraz, hori izan zen, eta biztan dena eraikuntza, betidanik ere, izan etxeak, bizitokiak, edo gazteluak, elizak, horako eraikin handientzat ere, betidanik egurra hortan ere garrantzitsua izan da. Bai, askotan tentazio izate du, tentazioa edo, bueno, pentsatzete, norbean pentsakera diele, baina askotan pentsatze deure, oain dela urte gutxi batzuk hasi gehala olako astakeriak egiten, ez da? Baina, bueno, lehen ere bai. Esan nahi dut, barku bat egiteko, garai hartako barku bat egiteko urrasko gartzan, bestela galdetu zeakoi, albaolakoi, zenbate hor behar dan, eta pentsatu behar da milaka barku egiten ziela, ez da? Armadetan eta hori, orduan, ustiapen hori oso atzeti dator. Eta bai, jakin batzekiten, ezin dela dena kitainopon sakabal monton, ez da, hoi jakin batzekiten, baina momentuko beharra ere askotan itxogarri izatezan eta aztakeriak egiten ziren, noski, gaur egun bezalaxe. Bueno, azkunde azkarreko espezien sarrera, gaixotasunak, pinuaren beldarra eta motopea pitiokampa eta marroi banda, banda horriare bai, bueno, hor dituzue, asko eta asko ontxoak zehatuta, ekarrita, hor ez jarri, baina, bueno, grafiosisa hor dago, ondjo batek ekartzen du grafiosisa, eta gaztain ondoan gaixotasunak ere hor daude, ez da. Bueno, beste ondjo batzuk, eta himenotero batzuk, eta tartean, eta bar. Bueno, zuteak izan ziela, komentatu duen bezala, 1989an, bueno, urtero izan dira, baina urte hortakoak oso nabarmenak eta handiak izan ziren. Eta horrek ekarri zuen eztabaida, ez da, erretako egurraren balioa zein zan, horrek ekarri zuen merkatal mailan eztabaida bat, erretako egurra pagatzen bazan fundamentuz, bide ematea zala, zute gehiago izateko, eta bueno, horko, zera, ez da. Eta ipagarria gaur egun, Nafarroako eredua zein dan, ez da. Gu askotan, hemendik Gipuzkotik Nafarroak utegeanen, ni behintzat liluratuta alditzen nahi hango zeakin, ez? Hango funtzionamentukin, nola bat bota eta bi jarri, ez? Esan dezau nola errestasunez, baina oso kudeak eta serioa eta ona egiten nahi diela, ez da Nafarroan. Eta, bueno. Bueno, eta saprosilikoak, gure gaira goaz, eta bueno, sapro hor ikusten dezuen usteltzen ari dena eta silo egurra. Orduan, usteltzen ari den egurra, izango litzeke hitza. Bueno, saprosilikoa dira, orduan, bere bizizikloan egurraren beharra edo egurraren baitan dauden organismoak. Bai bere bizitza guztian edo zati batean. Hoik izango lieke, gu deitzen digunak saprosilikoak. Era bat edo nolabait egurrilaren edo deskonposatzen ari denaren menpe dagoena bere bizizikloa bete ahal izateko. Materia hori hildako zuhaitzak, gaixo dauden zuhaitzak, ondjoak edo loturi dauden beste organismo saprosilikoak izan daitezke. Hori izango litzeke definizioa. Bizidunak egurrilean. Izaki saprosilikoak, platelmintoak, arre edo zizare txapalak oso organismo txikia dira, baina zer ikusi handia dute. Nematodoak, zizare zilindrikoak, muskulu asteropodoak eta azkenik artropodoak. Aragnidoak, intsektuak, krustazeoak eta miriapodoak. Intsektun barrun, beti kakalardoak etortzen zaizkigu burura, baina beste batzuk bai, himenopteroak eta bar.
Ni batez ere burruntziekin aritzen naiz, burruntzik odonatuak, burruntzik eta sorgin horratzak, eta hoik ere, nolabait espezie asko dago bere arrautzak landaretan eta jartzen dituztenak, zuhaitzetan eta enborretan, eta baita ere uretan, ur azalean dauden egur eta landaretan txertatzen dituztenak arrautzak, nolabait bere funtzio saprosilikoa ere badute, inon ere ez dia saltzen, odonatuak saprosilikotzat hartuta, baina izan badute ze ikusia. Intsektu saprosilikoak, koleteroak, komentatu duenak, akalardoak, gurgurioak, lepidoteroak, heterozera, zitxak, batez ere, imoneuteroak, inurriak, erleak, listorrak, izoteroak ere, termitak, eta labezomorroak ere. Bueno, hoik izango lieke nagusienak. Neuropteroak, eskorpio eulia, emipteroak zumitza eta tximitza eta horiek. Lepidoteroak, eguneko tximiletak, dipteroak, himeneuteroak, koleoteroak, neopteroak, ez zaituzte eta aspertu nahi, baina ikustezue hor daola sekulako zerrenda, ez da, animaliena. Naizta gero babes horrietara junezkeoz, zerrendetara junezkeoz, beti kakalardoak azaldu, ez da, normalen. Abastutako intsektu saprosileko nagusiak, mehatxupeko espezien euskal katalogan jasoak. Hemen, aipatu nahi nuke, ohendala urte gutxi arte, ez zala intsektu jasotzen euskal katalogoan, arriskupeko katalogoan, ez zion intsekturik. Tristea da, baina hala da. Eta urte hori edenak, urte galduak, ez da. Odonatuak ere, nire animalik utxunak, ohendala urte asko ezin azaldu ere iten, eta ohendala urte gutxi batzuk, sartu dituzte espezie batzuk. Espeziak lau ditugu, hor Euskal Katalogan jasoak, iparraldean joan ez dakit nola zeaten. Datu zonbaitzuk lortu ditut ere. Pentsatu dut ere interesgarria litaikeela ikustea egualdean ze estatutu edo dituzten, babestuak ala ez, eta iparraldean baita ere. Hau zeatu zait, azkeneko lerroi. Lucanus zerbus, guk arkanbelea deitzen dioguna, azaltzen da Euskal Katalogan interes bereziko modura, eta beste mailakatzeak dare LERSP eta listado de especies silvestres en régimen de protección especial, irudi bada, eta habitata zuzendaritzan bigarren eraskinen azaltzen dana. Zeran bizterdo, Capricornio handi, jonek ekarri ditun zer dira, izen zuk asmatutako, bez? Ez, Euskal Tarmen atximandakoak. Beda, kasi interes bereziko hori ere, eta, hau esaltzen da habitaten 2 eta 4 eraskinetan. Rosalia alpina, Darluze alpetar, interes berezikoa, lerspen, habitata 2 lau. Eta osmoderma eremita, kalte beretan sartuta dago, eta beste mailatan vulnerabletzat hartuta dago, eta habitata 2 lau. Horiek dira lau horiek, eta hoen ikusiko ditu pixka bat, komentatuko du pixkat, lau horiek zertan nola zeatu. Zeran bizterdo, ikustezue, ezkerreko hoi adar luzea dituna, noski arra da, eta adar motzagok dituna emea, ezta? Horre ikustezue ezkerreko hori eme bada, eta eskubiko hau nire txainguruan azalduzen bat, hoi arra. Artejoak nola markatzen zaizkien antenatan, politxa den. Zeran bizidade zea familikoa dira, eta pentsatu behar da munduan 33.000 espezie daudela.
zehatuta, definituta. Horrek gehitu behar dugu, pentsatu behar dugu milioi terdi espezie darela definituta munduan, hoitatik ia milioi bat, zortziehun milatik gora die intsektuak, baitatik 33.000 zeran biziduak dira, honen familikoak. Kalkulatzen da, ezautzen ditugula daudenaren 6 bat espezie. Bueno, kontuk atera, nun gauden da, ber. Bueno, hemen zeranbiz zerdo dagoen azpi espeziea ez da nominala, ez da zeranbiz zerdo, da zeranbiz zerdo mirbeki, deitzen zaio. Baina, bueno, hola estetikoki ez zaio antzematen, fizikoki ez zaio antzematen animaleari. Bueno, ni haitu naiz begiratzen, eta zuk ere begiratuko zen, seguruna, Binola Saborit eta Bibesek aurkeztutako lan bat, mitekontzako, ministerietako, eta han azaltzen dira ze leku aurkitu dien honen etxetxo edo honen babes leku dienak, ez da? Eta erkidegoan dare 27 guztira. 27-etatik, eta Nafarroan 4, barkatu. 8-tatik dare klimatologia atlantikokoak 4 daude, Mediterraneotik 3 daude erkidegoan, eta Nafarroan 4, eta alpinoa Nafarroan bakarri dago, klimatologia hori, leku bakarrean aurketu da. Katalunian, beste leku bat, leku desente aurkitu dienak, bere babes lekuak edo, 120 dago, estatu osoan dagoenaren 5 bat, erkidegoan 12, eta Andaluzian 112 ere. Orduan zeranbiz zerdoren banaketa oso bitxia da oso, ikusten da estetikari, baina ikusten da penintsularen forma, eta ikusten da gor alden, gero egiten du Mediterran inguru hori, eta gero erdikaldean ere. Oso kuriosoa da oso. Bueno, bere bizizikloa pupatzen du udan, eta kuriosoa da, ze pupatik ateratzen denen heldua ez da kanpora ateratzen, ez da egan azten, han gelditzen da. Eta urrengo zean, udaberri bukaeralden ateratzen da. Bitarten arbolaren barruan egoten da. Oso kuriosoa. Eta, bueno, hok esaten zuten, Binola Saboritek eta Bibesek esaten zuten, honen egoera jakiteko benetan zein dan, egin beharko lekela ikerketa batzuk, gutxienez 3 urtez behin, eta gehienez 5 urtez behin. Ikusteko animalia bere egoera erreala zein da. Lucanus cervus, Arkanbelea, Ordezue emea eta arra. Beti arra ohituta gaude ikusten, eta eme gaxoare politxaskoa da. Ederra gaina, animalia bat. Lucanus landa paisaian bizi da, altuera basuan, normalen, naiz eta 1500 metrotare aurkitu izan. Hor Guadarra maingurun, Gredo zen, eta bar. Honek dake Proterandria izeneko bat, berezitasun bat, eta da arrak azaltzen diela emeak baino lehenago. Beraien artean bere izkan bilaketa izateko, eta guaponak euteko prest. Eta hori da, azaltzen da, normalen egan ikusten ditugu uztailaren erdialdean, hortik aurrera, eta batez ere arratsaldeko iluna barri inguru hortan, soinu berezi horrekin. Bere bizizikloa, arrautza jarri, emeak jartzen ditu noski, 2-4 aste bitarte edo izaten da larba sortu arte, larba bat urte bete eta 5 urte bitarte bizi da,
egoeraren arabera, klimatologia, bero, kotzak, egurraren egoera, baldintza hori denak kontutan hartuta, gero pupatu egiten du, pupa modura denbora gutxi egiten du, eta gero heldua ateratzen da iganda hori. Pupatu? Pupa izango litzeke tximeletatan krisalida egiten dana, kuskua. Edo himenopteroen kasuan ninfa ere deitzen duten. Bai, ninfa larba eta ninfa entzungo duzu, ez da, askotan, nun dago aldea, ez da. Ninfak izaten die estadio gero helduaren oso antzekoa dienak, baina txikigoak edo kolorazio aldatuta, dan ala, ez da. Eta larbak eta helduak eta imagoak normalen ez dute apenas ikusik izaten. Hori oso nabarmena da, zeatan nire animalioko txunetan, larbak izaten dira, odonatuenak alegia, izaten dira ia armierma baten antzekok, eta gero borruntziak eta sorgin horratzabak ez animali polita diran. Ez dakaz ikusiko ekin, ez? Bueno. Eta berba justu zehazteko ere, kasurietan dira beraz larbak egur jaleak direnak. Hor, Arkambelearen kasuan egur hila jaleak dira, eta justu lehenago Capricornio handia ipatzen ginuarik, hor alderantziz egur bizia asko dira jaten larbak. Benen ez dira imagoak azkenean xapro xilikoak edo xilikoak, bai egur jaleak, izaten dira larbak. Horiz ginoen zehaztu beraz daia izan dut ongi. Ez dugu komentatu, baino saprosiliko batzuk oso gustokoa dute zutik dagoen egurra, beste batzuk lurrean dagoena, beste batzuk udetan dagoena, beste batzuk deseginda dagoena, mota askotako saprosilikoa daude. Eta batzuk enborretan bizi dena, beste batzuk sustraietan, eta bar. Bueno, sustraietan esan du, fenomeno adibidez. Osmoderma eremita. Bueno, honena, nik usteetik garrantzitsuena dela, esatea oso gutxi dakigula berari buruz. Bai biologian ingurun, eta ze esanik ez edapena baina. Distribuzioa dago oso ez dakigu. Da ikaragarria honena. Zergatik, bere bizitzikloa oso berezia dalako, oso animali zaila, zehatzeko, behatzeko, eta bar. Bueno. Pupa apirilean egiten du, eta helduan maiatzean ateatzen dira, baina lurrazpira joaten dira, lurrazpian hauten dira. 25-30 milimetro neurtzen du, eta oztogo alkorretako zuloetan egoten dira. Eta justu gauzatxo bat gehitzeko horri buruz, lehengo bi espeziak ez dira babestuak iparaldean, Arkambela ez da babestua, Kakalardo handia bai, mainan kupura handian atxematen denez, gaur egun baso zainek baute permiso bat edo derecho bat borrokatzeko haien kontra. Omen zuaitz arrainiz erogarazten dituztelako, edo laguntzen dituztelako erogarazten, egurra dianagatik, beraz aski berezia da. Aldiz Kakalardo eremitak berak badu lege berezi bat, Frantzian 2007an atera zena, beraz iparalda unkitzen duena ere, eta dibidez Senpereko lakua ondotik, dantxarineko bide hortan, urtegi bat eraiki zuten 2006 eta 2008 urtean artean, eta obrek hartu zuten kristoin beranta, justuki Kakalardo eremita atxemantzelako zuaitz zaharretan. Eta bere estatutua oso handia denez, egon ziren 6 hilabete baino gehiago pentsatzen zer egiten alginuken salbatzeko espezie hori eta ez desagertarazteko. Beraz, plantan ezagri zuten atera bide bat, ez dakit ona izan denez, baina zuaitz zahar horiek lurretik endu, osoak, eta beste nonbait landatu. Atera den iritzia, atera den emaitza barkatu, ez da ona izan, Zuaitzak hil dira, zepena. Baina justu esplikatzeko, ala ere, horietako espezie zonbaitzuek bautela babesa oso azkarra, Frantzian ere autopista bat debekatu zuten. Sortu behar zuten, jadanik dena izenpetuta, baina ekologista batzuek atseman zuten Kakalardo eremita, hori Lyon eta eskualde hortan, eta ezin izan zen egin autopista bat. Beraz, ala ere, oartzen gira ere, bautera podere hori, aipatzen ginuarik korredoreak eta beholako espezien gainean, eba inahitzen algira, holako babesa planak edo garatzeko. Posten naiz. Bueno, zuaitzen ez harritu, eremita azpian bizi da, soberan bizi da, zuaitza ateratzen bazu, isajoa. Zuek kalkulatzeko 10 bat genitu,
Ondo da, ondo da. Neki apasionatua da, bere edizioan. Bai, ni... Bai. Bai. Rastoan sartzeko 10 minutu. Bueno, osmoderma hau aurkitu dela batez ere Aralarren, Aldaian, Zadorraren urtegietan, Gorbeian, Aizkorrin, Aratzen, baino esate izuet, oso ez jakintasuna ikaragarria da. Honen. Bueno, eta Rosalia Alpina, zefalitza, Bueno. Larba 2-3 urte bizi da, honena, ziklo luzekoa da. Pupa udaberrian egiten du, eta uda hasieran zehatzen da, ateatzen da egan eta hori. Helduak ikusi leizke kaina uztaila bitarten. Dimorfismo sexuala oso eskasa du, arra eta emea oso antzekoa dira. Emea noski, barrautza jartze ditu, eta orduan arrantzen maten da gorpuzkeran, ez? Baina, bueno. Ez naiz... Ez, eta justu altueran diren basoetan aurkitzen dela egiten alginuke. Bai pagadietan gehien bat, eta aritz zonbaitzuetan ere, baina gehien bat pagoak ditu gehien apreziatzen. Hemen Gipuzkoan aurkitu izan du dugu oso beran, Bai? Bai, nire herrial, ni alegi erra naiz, eta 120 metro zea itxasoaren altueran gaineti dago, eta ikuste du, tarteka, argazki haueken ateata daude, esate bateko. Hemen ikuste zuen, pixkat konparatuz, ze zuaitzen motatan bizi dien, eta bizizikloa eta larba fasea. Ikuste zuen, bizizikloak eta larba faseak luzea diela. Hoi da, beraien kaltetako, noski. Animalik olako biziziklo luzea duten animaliek, zaugarriagoak dira biziziklo motza dutena baino. Zergatik gauza gehiago gertatu lehizkelako bitarte, hortan, ez da? Orduan ikuste zuen lago hauek, ez da kasualidadea. Bueno, hor banitun datu kurioso batzuk hor ateata zetik, eta nuke nahi gelditu zeatu garen. A ber, non dauden. Aurkitu ditut beti biltzen ez horri zarrokin da. Bai, hementxe. Finlandian 175 kakalardo saprosiliko zerrendatu dituzte, eta horitatik ia 30 sartu dituzte mehatxupekotan. Pentsa egoera. Suedian 508 sartu dituzte zerrenda gorrian. 508. Kakalardo bakarrik, Eta Aralarra Aizkorrin, Letizia Martínez de Murrian ere erakunde kideak, aurkitu zituen 97 espezie kakalardonak. Bueno, datu hiek, bildu nituen da ezin gelditu zatu gare. Eta hemen dazkezue beste saprosiliko batzuk, babestuta ez darenak eta hori, eta askotan pentsatze duna ez diela, ez da? Bueno, leptura rubra, bereak egiten, hor beran, hemen ikusten zetonia bat, hemen Morinus asper, eskubieko animali simpatiko, oso politxa da. Silokopa, ezkerreko hori, silokopa biolazea, hoi zea da, erlen familiko bat, eta hemen leptura rubra, hor dakezuen erdian. Saprosilikoak, lehen esan dugu, ez da, bere bizitza guztian ez dute gurren menpeon behar. Zati baten izan da, nahikoa da fase baten, ez? Saprosiliko hartzeko. Eta batzu badare, nektarrez bizi diena gero, eta polena, polinizatzaile dienak eta bar. Ez dut pentsatu behar bakarrik egurra jan aitzaiela. Eta bere garrantzia oso garbi da, esan nahi dut lehenko komentatzen nun. Sortzen den orbelaren 50%, hau da erdia, biomasa horren erdia, saprosilikoek prozesatzen dute. Biodegradatzen dute, pentsa. Desagertuko balira. Eta Europan zer? Intsektu saprosilikoen 120 baino gehiago arriskuan zelkatu dira. Eta datu eskasa daude espezien 124 gora. Laurdena, pentsatzen. Oiri buruz ez dakit apenas ezer. Nola hongo dira. En fin.
hoi ezauten ditugunak, zeiren bat. Uizenek zehatu ditu, aztertu ditu, ia 700 kakalardo, saprosiliko. Kakalardoa bakarrik, pentsa. Uizene bakizu, babeseko erakundeak, alegia. Bueno, eta hor babes mailak, haren babes mailak. Euskal Erkidegoan 4 jarri dira, kalte bera, interes berezikoa, bakana eta galtzeko arriskuan daudenak. Vulnerable, interes especial, rara eta galtzeko arriskuan en peligro de extinción. Esan beharra dago, Finlandian ere lehen aipatu izue datu bat, eta Finlandian aurkitu dituztela 17 kakalardo desagertu dienak. Bueno, aurkitu dituzte ez, kontuatu dira desagertu diela. Bueno, Espainian kalte bera desagertzeko arriskuan eta lehen esan duna, de régimen de protección especial. Eta hau izenen berriz, mehatxupean daudenak, arrisku basukoak, ebaluatezina eta desagertuak. Ebaluatezinak asko dira. Ze hain zuzen ere, asko espezie pilo bat daude, ez dakina nola dauden. Bueno, Jon, animo. Etxezko naiz bukatzen, 5 minutu? 5 minutu beste 2 gehiago deman markizkizugu. Hala, 7. Etxezko naiz askifte egiten. Beraz bai, ezinbesteko atxemaiten nuen ere hezkuntza aipatzea, zeren eta natura babesteko hainbat molde desberdin aurkitzen dira ez, nolabait kudeaketa, gure espazio naturalak edo ingurumenak kudeatzen dugun moduan babesten aldugu, ikerketak eginez, zehaztu izan den bezala gaur egun oraindik datu eskasak ditugu, beraz ikerketak segitu behar dira hobekiago ulertzeko natura eta hobekiago babesteko, eta hortan ere noski nik sartzeut hezkuntza. Nik hortan naiz gehien aditua, nire lanean kudaketa pixkat egiten dut, baina animazioa initz eta uste dut gaur egun hezkuntzak baduela garrantzi oso importantea ez. Beraz, askifite ingurumen hezkuntzaren historia Ipar Euskal Herrian zehaztuko dizuet. Ondotik zientzia partartzaileen protokolo batzuk eta gaur egun pixkat zertan giren. Aintzina bai. Beraz, iparaldean, lehen CPI, hori da nire elkartearen logoa edo labela, horrek egan nahi du ingurumenaren aldeko ekimen zentro irankorrak 1972an sortu zen lehena Frantzian. Euskal Herrian 1996 garren urtean, bai, nire elkartea, beraz CPI Euskal Itxasbazterra, eta 1989an Baigorri aldean, Basena Fajoan, bigarren elkarte bat. Gero hartzen gira, 1990 hamarkaden artean, hor gerozta elkarte gehiago agertzen direla eta sarretzen hasten direla. Eta hori, uste dut ere, hitz oso garrantzitsua dela, bakotsak gure ekintzak eramaiten baitugu gure tokietan, gure ekintzak azkenean ukain dute eragin aski lokalizatua ez. Eta gu nahi duguna da, ingurumen hezkuntza hori edatzea. 1990 urtean, BTS-GPN hori da iparalean dugun diploma bat, nik pasatu dudana, Baso Gaibi, bai unibertsitatean. Eta hori da lehen aldikotz, ingurumenaren kudeaketa eta hezkuntzaren diploma ateratzen dena Frantzian eta iparaldean beraz. 2000 urtean agertzen dira lehen tokiko politikak. Beraz hor politika mailan hasten gira egiazkiz hainbat proiektu ere maiten bakarrik naturaren babesa rentzat. 2003an, beraz ikusten ez da fendola guti azkenean, ubebikoitza EEC hori da ingurumen hezkuntzaren kongresu internazionala. Beraz hor ere, batzen dira ez bakarrik herri batzuk edo kontinente batzuk, benen munduan zehar pentsatzeko nola hobetzen al litaiken azkenean ingurumen hezkuntza hori. Eta gaur eguna, pixkat zehazteko zer gertatzen den, behintzat iparaldean, diru laguntza geroz eta gutxo eskuratzen ditugu. Pentsatua da ingurumen hezkuntzak ez duela balioa hondirik. Boai, kasik 40 urte egiten dela eta begirazte egoratan giren. Katxis, hori gizartearen falta. Baina uste dut pixkat politika mailan ere behar luketela pentsatu ez. Eta hori da aski zozoa da, ingurumen hezkuntza ez da ongi gaur pastu behar gira ekintzarat. Egan nahi du, publikoa sensibilitzatzea, zero. Aldiz, publikoari txori etxola bat eraikiaraztea, ongi. Baina ez badu lertzen jendeak zaretik eraiki behar dituen txori etxolak, ni uste ez du interesaik. Beraz, pixkat hortan gira, eta entzatzen gira, gure proiektuetan ingurumen hezkuntza biztan dena kontserbatzea, baina gerozta gehiago,
edo norekin ere proiektuak aurrera eramaitea. Beraz, bakotsak gure inean, hainbat ekintza egiten genezake, beraz, bakotsak egin ditzan bere ekintzak bere inean. Eta horrentzat, gaur egun modan edo askiongi martxan dena, jendeak maite du ere ejola bat ukaitea, nonbait, beraz, zientzia parte hartzaileen protokoloak hainbat garatzen dira, pentsatzut ere egoaldean izaten direla, adibide batzuk banentuzu inaki, beraz, olako afitxa batzuk banatzen dira, edatzen dira, edabideen bitarteaz eta guzi, eta hor, beraz, gomitatzen dugu jendeak gurekin batera ikertzaileak laguntzea. Nahi baita, espezie batzuk, hor eman ditut, Japok xiliko batzuen adibideak, beraz, adar luze alpetaja eta arkambelea, datu guti ditugunez, gomitatzen dugu jendea bat ikusten duelarik, bere smartphone edo mugikorrarekin argazkitan hartzea, aplikazio bat deskargatzea eta hortan informazioa emaitea. Eta biztan dena, aplikazio horietan ere hainbat informazio bat dira, jendeak ikas ditzan hainbat informazio espezie bat edo besteari buruz. Beraz hori ustut, gaur egun dela batez ere nerabeekin eta helduekin plantan ezartzen dugun proiektu potolo bat, ingurumen hezkuntza egitea eta diru laguntzak eskuratzeko, erakustea ere politikoai, begira, bereek ere parte hartzen dute ingurumenaren babesan olako datuak eskuratuz eta ikertzaileeri luzatuz. Eta hor beste zientzia parte hartzaile protokolo batzuk, zuaitz lepatuen inguruan ere, non haien garrantzia esplikatua den, bihar azaldua izan ez zaizue gehiago. Eta batez ere, bada plataforma bat, iparaldean hiri elkargoa garatu duena, zenbatzeko gelditzen diren zuaitz lepatuak. Adibide zonbaitzuk. Beraz, zinez, ingurumen hezkuntzaen eiduriko da tresna bat ingurumen babeserako, zerbitzurako. Besterik gabe, mil esker hainiz gomitagatik, plazer bat izan da onera etortzea, aldi guziz bezala, mil esker edurne eta antolatzaile guzieri. Inaki beti plazer bat zurekin solastea eta elkarrekin ekintzak eramaitea. Berba ere zehazteko, ingurumen hezkuntzan girenez, Inakietan eta beste norbait hemen parte hartzen dola izenak taldean, hori uste dut ere garrantzitsua dela bulgarizazioa egiten delarik txikiekin, edo ezautzen ez duen norbaitekin, behar direla euskarazko izenak ukan, espezie bakoitzaren zat, eta hainbat aditu gira edo pasionatu behintzat, hortan lanean ari girenak, eta uste dut ari girela bide honean. Beraz, hori ere atxik izen zientifikoak edo latinozkoak oso importantea dira ez, Lucanus, Servus, baina ongi da ere arkambele ezagutzea. Horra, mila esker handi bat zuei. Bai. Plazerra gurea da eta gainera eskerrak eman nahi dizkiot bereziki Joni, ze orain urte batzuk Kristinanean egindako jardunaldi batzuetan elkar ezagutu genuen, eta orduz geroztik Abadiako eremuarekin eta elkarlanean ari gara, eta izugarri lagundu digu, bere bidez ezagutu genuen Iñaki Mezkita, eta azkenean hemen familia osatzen ari gara, eta ipatu lehen izenak aipatu dituzte, 100 piko izen edo bien artean hiztegi oso bat osatu dute, eta sekulako lana egin dute. Aldi berean gonbidatzen zaituzte Iñaki Mezkitak urtean behin ibilbide gidatu bat egiten du, eta orduan ikusiko duzu nola jartzen zaizkion maitemindu begiak bere intsektutxo horiei begira, eta Jonek ibilbide gidatuak egiten ditu Abadia eremuan. Eta ze ederra den gure euskera ederrau horren soinu desberdin eta ederrekin entzutea. Baten batek aprobetxatu nahi badu, galderaren bate egiteko, eskua luzatzea besterik ez du. Galderek ez badezuen, nire baditut gauza pare bat esateko, Iruditu zen, Bai, lehen pasaintzait esatea. Bat aipatu nahi nuke, zientzia parte hartzaile zehortan, atal hortan, proiektu bat daukagula bultzatzen nahi geana herpetologia sailekok eta entomologiatik nik EUS izenekoa, eta da eskola urmailen sarea. Eskolatan putzu batzuk egin, edo aprobetsatuan inda daudenak, eta baliabide pedagogikotzat erabiliz, ikasleek nolabait bideratu horta, ezta. Eta gero, datu sartzeko, badaola plataforma bat, ornito.eus,
garai baten hornitu izena du txorintzako zalako bakarrik. Baina gaur egun atal guztietako animaliak, askotako animaliak sartzen dira, eta da edozein behatzailek bere jasotako datuak eta zehatzeko. Hor gero dare, zea batzuk, eta nola ditu, lotx pixkate mateit, aditu batzuk gaude, zehatzeko, ikusteko, aipu horiek zuzena dien, ala ez dien, eta nola dakigu argazki bitartez. Aipua oso arraro balin bada, argazki azkatze du egiaztatzeko ala dela, ezta? Baina bestela, sartu leike aipua simplea balin bada, sartu leike inongo arazori gabe erregistratu, eta ornito.eus. Eta iparraldean fauna.eu ez dakitzer, aplikazio moduan atxemaiten duzu ere, hori da Akitainako fauna plataforma, eta horretan iparraldeko datuak ere barneratzen dira. Bai, egunon, hor zalantza bat, argazkitako baten atera da hor, ez dakite, kakalardon barrun, aipatu dezu egur bizin eta desenteko kalte egiteitu gehien bat, igual Pirineotan pinu, lausoriana horitan atakatzen do, baina hemen aritzetan gehien bat. Izugarrezko zulo egiteitu hor, bigarrengo edo hirugarrengo argazkin, agertzen zen, ez dakit nola esan, gusano estilokoat, eta ez dakit espezifikoki zer dan, kakalardoa bezala. Eta, egur bizin, gehien bat igual, aritz zaharretan asko atakatzen dio, eta gainea ikusten da, ipurdin serrautxe bezala. Horri neurri hartu hartzaio, etzaio, inkluso eroitzen danen ere, bai ire oidek, hoxe, ezkerreko ezea, baina, ikusten dezu ez, eta izugarrizko, gero eroitzen danen ez, eta egurre mozten hasten zeanen, izugarrizko konduktok egiteikue. Hori, utzin behar da, hor, nik esango nituke... babestuta dau, onola izango luke, hoxe. Baina, intsektua ikusi dezue, hau ikusi dezue? Ez, eskubikoa. Bai, hori esan nahi zu. Bai, milaka. Arra hauek... Eroritako aritzen, espezie mordo batek ditu olako arrak oso antzekok. Orduan, izan lehike, hau ez izatea, arra oso antzeko izatea, baina intsektu hau ez izatea. Ez, baina agertzen dinak di hori, eskubikorik. Bai, baina arroiek bihurtzen di intsektua, baina esan nahi zut, izan lehezkela beste espezie bateko, ez honenak. Normalen, Zerenbix, garai baten eta Katalunian eta ikusi izan doiek kalteak. Baina hemen oso arraro da olako kaltekitea. Izan leke beste barrenadore bat eitzen zen, barrenadorez. Izan leke beste espezien bat. Ez da espezie hori, pixkat zerbait gehitzeko, espezie hori balin bada, seguro. Zuhaitz zaharretan eta gehiengotan gaixorik diren zuhaitzetan instalatzen direla. Egan nahi baita, naiz eta borrokatu horren kontra, zure zuhaitza momentu baten burian askifite, hilko dela eta eroriko dira. Ez dituzte, zuhaitz sanoak, sendoak atakatzen. Normalean, olako, zuk ikustezunen, olako eraso bortiz bat, migurakin gertatzen dana, nun atatzen da, rola bizka jota da honen. Eta nola izena du horrek? Honek Zerenbix zerdo. Bale, baina ezkerreko adar luzea esatera izan, baina eskubikoa hori... Hori bere belarrak. Bere larbak. Bere larbak. Larbak dira baina. Bai. Azkeneko galdera, ja ez gabiltza arrasto ondo sartuta, baina nola autobus eta trena hemen ez dezuten akulpa. Etxean abixatu gaur, espero baina dian iso gagondo zertela. Ez, ikusi ezkero zuhaitz bat zuloekin eta badakigu, badau jakitzerik ze espeziena dan? Zuloan tamainan arabera edo forman arabera edo... Zein dan, ez dakit, baina zein ez dan bai. Zena zuk ikusten bat zulako zulo puska, ez da otako bat izan. Ze oka ateratzeko egurretik ez dute olako zula behar. Okileen bat izango da, ez, baina olako zirrikituak, arrak egindako zuloak. Zaila. Kanpotik oso zaila. Batzutan barnetik itxuraren bera
asma daiteke, baina ziurtasunik ukan gabe ere. Ja. Oso zaila. Larba edo imagoa, heldua ez bada ikusten, oso zaila. Ederki lehen esan dago, gero galdera gehiago badituzue, aprobetxatu kafe garaia eurengana gerturatzeko, edo eta gero fagusen bisita egin ondoren, Zerrako ingurumen ezitzailea, eta beraiek ere dagoeneko fagus familia honetako kideak dira. Esan dizuegu, gaur hemen fagusen lantzen ditugun hainbat gairen eskaparate moduko bat jarri nahi dugula zuen eskura. Lehen aipatu dira, kiropteroak hemen ditugun animalitxo hauek, eta hauei buruz solasean aritzeko gonbidatu ditugu Naiara Corcuera Landaluze, ingurumen zientziatan lizentziaduna besteak beste, eta Jon Fontenla Sukian nekazaritza ingeniaria, biak ala biak ere dagoeneko hemengo kide ditugula esan dezakegu, eta euren gaiaren izenburua hortxe duzuen hori, kiropteroen kudeaketa eta haien eginkizuna ekosisteman. Zeuentzako daitza, ni aleginduko nahi, zeuek ere arrastoan sartzen, baina egingo dugu, alduguna eta esandakoa, hemen gustura egotea da kontua, aurrera. Bale, ba, egunon danoi, eta eskerrik asko etortziarren. Bueno, ba, gu gaur hitz egingo dugu kiropteroei buruz, bueno, ez dakit ezagutuko zuen Gipuzkoako kiropteroen atlasatara berri dugu, oindala gutxi, horri buruz hitz egingo dugu, naturtzaindiak egiten dugun lanabe azalduko dugu, eta gero txagusarrak kudeatzeko egiten ditugun ekintza batzuk edo proiektu batzuk azalduko ditugu. Bueno, azteko eta behin, naturtzaindia zer da, non kokatzen garen eta ze helburu daukogun. Bertan, bueno, parte hartzen dugun jendiak, naturaren kontserbazioan lan egin nahi dugun jendia gara, askok esperientzia daukogu bioaniztasunan kudeaketan eta kontserbazio proiektuak aurrera eramaten, baso zaintzan, ingurumen hezkuntzan, eta, bueno, azkenean gara pertsona talde bat, helburu berdina bilatzen dugunak, ez? Ingurumen arloko proiektua bultzatzia. Eta horixe. Gure lan ildoak azalduko ditut pizkatxo bat sarrera emateko, eta gero Jonek ja xagusarri buruz hitz egingo daue sakon hau. Lan ildoak batez ere da, hasi ginen asesoramendua eskaintzen naturaren konserbazioan, batez be Gipuzkoa mailan, momentuz. Gipuzkoako udalerrietan proiektu asko gauzatu ditugu, eta adibide bat da Alkiza. 2011tik edo elkartea sortu zanetik, Alkizan proiektu desente martxan jarri genitxun, eta Gipuzkoako beste udalerri askotan ere bai, Ataunen, Arrasaten, Bergaran. Azkenian bilatzen duguna da, politika guzti horrek naturaren konserbazioan alde, udalerriak gauza asko inditzaketenez, eta udalerri askok be ez dute jakitzen igual nondin nora jo, horrei aholkuak eskaini proiektuak gauzatzeko. Gaur egun beste gauza bat egiten gabitzena da, basoak kudeatzeko planak lantzia, konserbazio ikuspegia kontutan hartuta, onura publikoko mendiak, udalerri askok hektarea pila bat dituztenak asko eta asko egurraren ustiak eta intensibora bideratuta, beste ikuspegi bat jorratuz, konserbazio aldetik, plan horrek berriztu eta planak beste modu batera idazteko, adibidez Iruran edo Bilabonan, Amazamendi mendian adibidez, Ataunen Ordizien. Ataunen Ordizien gabitze olako planak idazten. Gero, proiektua gauzatzeko nola lursaila publikoak izatea oso lagungarria dan, baita be, ari gara bultzatzen lursaila publiko bihurtzeko egitasmoak, baina publiko bihurtzeko irizpide batzuk jarri behar dien mai gainean, ze lur dien aproposauak erosteko eta zeintzuk ezain aproposak, eta horrek irizpide guzti horretan erabaki bat hartzen laguntzeko, udalei olako diagnostiko edo ikerketa lan batzuk egiten gabiz, adibidez Arrasaten edo Iruran.
Beste lan ildo bat lurzaintzailtza akordioak egitea da, eta bueno, hemen adibide bat daukogu Tolosan, Usturren mendian, Alkizan ere baditugu hainbat partzela. Azkenean da, naturen konservazioan oinarri hartuta, lursail batzuk ikuspegi horretatik kudeatzeko akordio batera heltzea lursailaren jabe horrekin. Eta hortan gu laguntzen dugu irizpide batzuk ematen edo kudeaketa modelo bat jarraitzen. Beste gauza bat eta oso beharrezkoa hezkuntza, edo divulgazioa egiten ditugun ekintza guzti horrek, naturan gauzatzen dien proiektu guzti horrek, herritarrei erakutsi, herritarrei azaldu zergatik egiten dien, ze garrantzitsua dan hori egitea, eta hemen hau beste argazki bada, Alkizan ondala 9 urte, akuariora joan ginen egun horren ostian uste dute egindako ibilbide bat, beti herritarrekin kontatzea eta hori dan azaltzea. Beste hainbat hitzaldi ematen ditugu bai, eta hau da, Xagusarren gaua antolatzen dugula, divulgazio ekintza moduan oso importantia uste dugu dela, Xagusarri buruz hitz egitea, edo beste espezie desberdinei buruz, jendia kontzientziatzeko oso beharrezkoa dialako, bai? Alkizan ja zenbat 3 bat ditugu, ez? O gutxinez? Duela hilabete eskaixo edo egin genuen, baina bai, hemen nidaki dela 2 egin dira, izpeiru bai. 2 baino gehiago. Gonbidatzen zaituzte guk, etortzera, ez? Benetan izaten da oso esperientzi polita, magikoa izaten da. Eta, divulgazio txarlak hitzaldiakin batera, ja animatzen gara, eta, argitalpen bat atara gendu noin dela 2 urte, Euskal Herriko Xagusarren gida, bertan agertzen die Euskal Herrian ditugun 27 espezien ilustrazioak, eta zeintzuk dien konservazio egoerak, bai Iparraldian, bai Nafarroan, bai EAen, eta oso politxa, gehiago divulgaziora begira. Eta azken urtietan asko garatzen gabitzen arlo bat da ikerketa. Esan bezala, ez badakigu zer daukagun eta non dagoen eta ze egoeratan dagoen, zaila izango da gero horren alde zerbait egitea. Eta Xagusarren kasua bada fauna talde bat, Europa mailan eta espezie guztiak babestuta daude, asko gainberan, desagertzeko arriskuan, orduan bai dala, talde bat oso garrantzitsua ikertzeko, eta Gipuzkoan mailan daukogun aniztasuna ikusita, merezi dau horren baitan daukoguna beraztasun guzti hori jasotzia, eta gero administrazioari eskatzia neurriak horren aldeko kudeaketa bat egiteko, eta bar. Eta ze eginkizun daukate Xagusarrek ekosistemetan? Edozein bizidunek daukan bere funtzioa, ez? Baina, Xagusarretan zentrauta, azkenean oreka mantentzen laguntzen duzkue ekosistemaren nitxo ekologiko bat hartzen dauen heinean, horren oreka mantentzen laguntzen dauelako. 1200 espezie bizidie mundu mailan sakabanatuta, eta, mota askota, bizimodu desberdinak hartzen dituzte, elikadura mota desberdinak, badaude nektarraz elikatzen dienak, beraz polinizatzen daukie garrantzia handisa, fruta jaten dituztenak bai badaz, orduan hazien dispertzioan laguntzen daue, intsektu jaleak, intsektuak kontrolatzen laguntzen duzkuenak, eta horre die gure Europan daukogun, eta hemen Gipuzkoan bizidien Xagusarrak, intsektu jalea die batez be, eta mundu mailan bizidien Xagusarren 3 laurdenak be, intsektuetaz elikatzen die. Orduan, ikusita zertara dedikatzen dien, bai oso importantia dela guretzako, gure osasunerako, eta baita be gure laborae, gure nekazaritzarako, eta abeltzentzarako Xagusarren populazioak zaintzia. Azkenean gure osasuna be oso lotuta dauelako, intsektuek
intsektuak deskontrolauta baldin badaz, eta intsektu horre be orain vektoreak izan daitezkelako gaixotasunen transmisioan, gauez intsektu horrek kontrolatzen xaguxarrek paper importantia egiten daue. Eta baita be, nekazaritzan, edo abeltzaintzan, eukileiken eragina be bai, xaguxarrek kontrolatzen lagundu leikien. Adibidez, oin Ebro inguruan hor arroza eta landatzen duten eremu batzuetan, azire xaguxarren populazioak erakarri nahian, kutsak eta ipintzen, arrozaik kalte itxen dutan labore horrek eta horrek kalte itxen duten intsektu horrek kontrolatzeko, xaguxarrak erakartzeko. Eta hemen be baita laska honeta be bai, horre behiei eta eragiten dutzien beste eltxo bat bai kontrolatzeko eta be badabitze proiektu batzukin, eta maaztietan, da zagarronduetan ere bai. Bale, eta hori jonei pasako zatitza. Bale, bueno. Zango joz. Beste liburuta hitzik etorri gauain, beste esaldi famatua bada berderaz, ez? He venido a hablar de mi libro, bueno, antzeko zerbait. Ez, bueno, igual pasau guk azkenen ikerketan, gure ikerketan metodologi edo xaguxarrak ikertzeko batez ere, lehenengo eta behin, bueno, ultrasoinu bidezko detekzio horren bidez jakiten dugu ingurun ze xaguzar ditugun. Xaguzar bakoitze dauke bere dei propioa, bueno, batzuk solapatzen die, baina asko dute dei propioa, orduan ultrasoinu bidez, xaguzar gauek eta egiten ditugunen hemen batzuk ondo dakizue, horrekin jakiten dugu adibidez hor, pipistrellus kuli bat pasatu zaigula ondotik, 40 kilohertziotan indulako tik-tik, deizea hori koma moduko hori, horri esker jakiten dugu espezie bakoitza, nun daun. Hori probatu behar duzu, benetan, Beraiek Arantzabiren orrialdean jartzen dituzte euren xaguxar gauen egutegiak, eta horrela ikustea gauza bada, eta beste bada gauez, hori ikustea eta sentitzea, hortaz, animatu, Bai, naturtzen dianean. Bai, naturtzen dia, bai, naturtzen dia, barkatu. Arantzailekin harreman ederra daukeu, ez da barazik. Bale, beste gauza bat egiten duguna da, bueno, xaguxarren detekzioa izaten da batez ere udako lan bat, negun behitz, mendau Paula, gurekidea, negun egiten diguna da babeslekutara bisitak. Hemen aizkorren gaude, okorrezpanago, eta hor daukeu belarria handi bat, plekotuz auritus bat, eta bueno, hortxe neguko lana izaten da babeslekoak ikustea, eta udako beste lan bat, ultrasoinuekin batera izaten da sare kiropterologikoak edo txorientzat erabiltzen diren antzeko sarea jartzen ditugu kobazulo sarreretan eta horrelakoetan, mendi lepoetan, eta hor erortzen dira ikusten duzue 3 xaguzar erori die, barbastelak 3ak, eta bueno, kontuz hartzen ditugu, ikusten dugu harra dan, emea dan, heldua dan, gaztea dan, eta askatzen ditugu momentuan bertan. Hor ikusten ditugu, normal erabiltzen dugu linterna foko moduko bat ikusteko, hor egoa nola dagon, gaztea baldima da, transparente izaten dituzte artikulazioko leku batzuk, eta pixkat ikerketan metodologia azaltzeko. Gero, heldua dan, gaztea dan eta bar ikusteko, hortzak ikusten dizkiogu, normala da, zenbat eta zorrotzagoa gaztegoa izango da, eta gure atlasa osatzeko, hemen ikusten duzue banatu dugu Gipuzku kuadrante txikitan, 5 bider 5eko kuadrante txo batzutan. 108 okerrezpana kuadrante die, eta 108-tatik pasagea. Batzutan sare jarri ditugu, bestetan ultrasoinu bidez ibiligea, bestetan kobazulotara jungea, eta Gipuzku guztia osatzea lortu dugu. Leku batzutan burugorragoak izan gea, eta igual gehiago pasagea, eta hemen ikusten duzue espezien banaketa. Igual behan duxo mapa berdine jarriet eta gero komentatuko dugu mapa beha. Hemen ikusten duzue kuadrante horietan xaguxarrak, ze xaguxar ditugun. Esate bateako pipistrellus ohikoena kuadrante guztietan dau. Gipuzko guztin banatuta daukeu, eta ezin txokotan gaudela, herrian izan, errekan, mendian edo arkaiztian, pipistrelo hau topatuko dugu. Kuliarekin ere, berdina, pipistrellus kuli bigarrena, baita ere Gipuzko guztin oso ondo banauta, serotinus ere baita esan dezakegu, noktulo txikia baita, pipistrelo mediterranearra, bosgarren dagoena ere oso ondo dau miotisa, hemen ja daukeu ja,
ferra xagusarra kobazulotan egontzatenak, ikusiko zenuten zintzilik xagusar handi bat normalean, bi egoten dira kobazulotan handia eta txikia biak zintzilik. Bueno, ferrumekin uma ikusten dugu, 64 laukitan, Gipuzkoan zehar oso ondo banatuta daula, kalte bera egoeran dago, zerrenda gorrian, eta bueno, eta ferrumekin uma ondon daukan baba hori, barbasteluz da, galtzeko arriskoan dagoena da, eta Gipuzkoan nahiko ongi dago, bintzat, kuarrante askotan topatu izan dugu, eta hortik aurrera ikusten dugu ja nola berakada izaten duen. Espezie guztiak topatu ditugu Gipuzkoan, batzutan kuadrante bakarrean, hor bukaeran ikusten ditugunak, miotis alkatoe, miotis bilitia, bestelakoak, igual, koazulo batera junda bat ikusi dugu, eta hori da Gipuzko guztien daun zita bakarra, egun hortan txampaina eango dugu igual, baina, egoera, hoxe da, ez dela erresa aurkitzea. Eta igual, aprobetxatu xagusarran argazki pilo bat ditugula, kartzea pentsatu dugu eta erakustea. 25 espezie die, ez dut 25 espezie bakoitzaz hitz egingo, baina ekarri ditut 7 kasu uste dut diela, 7 kasu ezberdin, eta pixkat beraien egoera ikusezakegu hemen daukeu. Ferra xagusar handia, Rhinolophus ferrumekinum, esan dizuetena, Gipuzkoan nahiko banaketa txukune dauke, 60 kuadrantetan atera da, kobazulotan gehien ikusten dena hauxe da. Orduan batez ere daulotuta kobazuloak dauden inguru horiekin, geografia horretan topatuko dugu. Ikusten dugu nahiko ondo sakabanatuta dau. Hemen ikusten dugu harrapatu degunen, eskun izan degunen, sareetan erori eta bar, borobilez daukezue. Beak eta zuzena kobazulotan ikusi baldima dugu triangelua daukazue. Eta detektoreetan sartu zaigunean, hori, erronbo edo daukazu. Orduan, ikusten dugu banaketa nahiko txukuna dela. Eta batez ere, baita ere kobazulo inguruekin ikusiko dezute, hemen hegoalde aizkorri guztia, Aralar ingurua, ertz hau dena, eta gero, Hernio, Izarraitz inguru hortan, eta gero, utxuneak igual daude ez, kobazulo gutxien dauden leku horietan, baina, nahiko ondo dago. Pasatu, Bale, hau politia da, Hau da miotis, espezia oso handia da, miotis handiena da, hauxe bera. Oso zaila da topatzea, altura handiko mendietan eta egoten da. Espreski honen bila junginen aizkorrira, oain 4 bat urte, xagusar bakarra ere izan, eta hauxe izan zan da, izan zan, apoteosikoa momentuan hotz asko pasagen duen, eta erori zen, eta oso polita da. Nahi badezu banaketa ikusteko. Txuriz dauden horiek, miotis edo miotis bliti baten dei bat. Hau da, bi espezie horiek ezin dira ezberdin du, biek daukate dei berdina, dei identikoa. Horregatik, ezin dugu esan, espezie hau hemen dago, txurian jarri dugu eta listo. Izan daiteke edo ez. Orduan banaketa hori izango litzeke, eta harrapaketa bakarra aizkorrin egin duna, San Adriango ezagutuko ez dute, kobazulo ondoan. Hau ere, hau argazkia txarra da, baina ez da besterik. Gipuzkoan bizik aurkitu dugun miotis bliti bakarra da. Aurreko zita bat zen, kobazulo baten, Joserra Aiartzak uste dut ezagutuko ez dute askok. Aurkitu zuen uste dut ezurduraren bat, edo antzeko zerbait. Joserrak ikaragarrizko lana egin ditu, eta berari eskerrele hemen gaude hau dena aurkezten. Eta hau behintzat aurkitu genuen hibernatzen, aizkorrin egin genduen, lehize ondo pasagen duen hartan, tarteka espeleologiteko aukera emateizu ze honek, afizio honek, eta hau ikusi genduen. Eta da, miotisaren berdina, tamainaz eta dena berdina, baina buruan dauka orban txuri bat. Eta, karo, hemen, zum handi bat egin genion, sabaian oso goian zegoen, horregatik argazki intxarra, baina argi ikusten zaio orban txuri hori, eta, bintzat, jakin izan dugu, sauzarronen aurrean gaudela. Eta berdina, miotisaren, berdina da distribuzioa, deiak berdina dituztelako, eta beak eta zuzena aizkorrin bertan indegulako. Besteinia daukagu hemen, miotis besteini, beste miotis mota bat, oso polita dago ere, belarri nahiko luzea ditu, mehiazu pasa. Eta hau, 3 laukitan harrapatu dugu. Batez ere, udazkenean jartzen ditugun sari horietan erortzen da, suarmin garaian edo, harrak eta emeak estaltze garai horretan elkartzen diren horretan topatzea posible da.
Eta hernion, bai, mentxe badaukagu, eta gure, bueno, Desagertzeko arriskuan. bai, orduan garrantzitsua da, hauen hemen inguruan izatea, gero plan horiek egiteko, aitziberrek aipatu dizkigunak, eta horrelakoak oso garrantzitsua da jakintza hau izatea gutxienez, bai, horrelako atlasak eta eguneratuta edukitzea, zegu azkenen afizioz lan egiten dugu, baina hemen jendea benetan sartuko balitz, askoz osatu geldituko litzateke adibidez, atlas bat, eta askoz informazio eukiko genuke gero etorkizuneko plan posible batzuk diseinatzeko. Bale, haure, ikusten dezu ze txiki den, hemen Jorgen eskua ikusten dezu, azkazala nolakoa dan, hau da, miotisal katoe bat, espreski honen bila junginen baita, egun hortan, hau da, altxasurekin mugan, urdalur, nola da, urtegia, handa, eta honen bila junginen, hau ibiltzen da, errekasto txikietan. Da, bueno, sare bat jarri genuen, eta, kasualidadea, bi erori ziren uste, eta orduan, miotisal katoe, maiozu igual, ikusten duzu ez da uinon, eta Nafarroan bai topatu izan dela, eta topatu dugu Nafarroarekin hor mugan, beko partean. Bale, hau ere tamaina ikusten da, ez? Ze txikia den. Ipsugo bada, ipsugo sabi, hau leheno pipistreloen taldean zegoen, baina atera zen, eta rubioa da, oso polita da. Eta bai, kobazuluetan eta ibiltzen da, goi mendietan eta ibiltzea gustatzen zaio, alturan egiten du, horregatik eolikoak ere gero aipatuko ditugu, baina hau da kontuan izan beharko genuken espezietako bat, beste batzuekin batera. Igual eman nahi batzu. Eta honek banaketa, ez da nahiko txukuna da, bintzete leku ezberdinetan topatzen da, deia garbia da ultrasoinu detektorean sartzen denean badakigu hau dela, uste, hemen alkizan ere sartu zela, egin genuen ibialdi hortan. Eta hau garrantzitsua da. Galtzeko arriskuan dagoen barbasteluz, beltza da, hau dago lotuta basoa beratxekin edo bertako basoekin erabat lotuta dagoen espezioa da. Eta hau normalean hoxe pagadietan eta horrelako lekutan topatzen dugu, hau da aizkorriko argazki bat baita, aizkorriko asko ekarri jo bain kontuatzen nahi nez. Hau da hibernazio fasean, eta hau zegoen koba sarreran izoztuta dago, ikusten duzuen, nola daukan, eta hau esango nuke pixa izan daitekela eta guzti, tanton bat ikusten duzuten nola daukenez. Garrantzitsua jarraipen hauek egitea eta banaketa ikusten duzu, barbastelarena, deia ere garbia da, ultrasoinu detektorean sartzen denean, honen deia oso garbia da, sartzen bada seinale, zure ondoan dagoela, ez dago gero kasi aztertu beharrik ere, eta topatu dugu kobaskotan, baino detektorean ia denak. Urrengo azken espezia okorretzpan hau, hau uzten digun, ze honek merezi du. Bideo txiki bat jarri dugu. Internet baduke, bai. Bueno, deskargatzeko eman bestela. Utzi digu. Bai, horko egin du. Aukera izan da argazki bat bideo ikusteko. Bada plekotuz aurituz bat, oain dela oso gutxi, Arnon, atera genuen, han motrikukoak ere badaude hemen, eta belarri oso izen originala dauka, belarri handia. Belarri handi arrea, eta plekotuz aurituza, eta atera nahiko haure, bai, berriro. Kamara lentak egiten dizkiogu beti, hau dena kamara lentan da, polita da. Bukaeran pixa egiten du baina, tanto batero egiten da, ikeneko kurioso. Ez zegoen oso guztua gurekin. Iten ditugu hor, ikusten duzu telazko poltsa bat, telazko poltsan lasai egoten dira, hor uzten ditugu pixka bat, igual harrapatzen ditugu lau jarraian, eta karo, gaixok pixkat estresatzen dira, poltsan lasai egoten dira, poltsatik atera ikusita eta eskatzen ditugu. Bala. Ai. Bueno, lasai. Bale, plekotusen banaketa... Hortxe. Bale, nahiko, haure kuadrante askotan agertu da, berriro ere plekotuz aurituz eta austriakuz bi plekotuz mota daude dei berdina daukatenak. Honen bestez, txuriz ikusten dituzue asko, baina haure topatzea nahiko erresa da.
Bale, eta bueno, alkizan gaudenez, gure kuadrantean ditugunak hauek izango lieke, gorriz daukegu hemen, bueno, galtzeko arriskun dauna, baso xagutxarra, barbastela lehenago ikuste dugun beltz hori, eta kalteberak horiz ditugu, hor ditugun biak, eta bueno, gainontzekoak interes berezikoak dira. Xaguzar espezie guztia daude babestuta denak, bai da espezie talde bat garrantzitsua dena, eta bueno, bai eskintzen dituzten zerbitzu guztiengatik. Eta burugor jarriko bagine, ni seguro nau hemen hogei espezie arte aurkitzeko aukera daukeula alkiza aberatsa da habitat ezberdina ditu, arkaiztia dituzue, basoak, dituzue landa eremua daukezue, orduan hemen seguro nau burugor jarri eta hemen aparatokin eta sarekin jarriko bagine, askoz gehiago edukiko genituzkela, baina bueno, hauek momentuz atlasean ditugunak. Eta bueno, orduan, gure hitzaldian izenburuari helduz, bueno, kudeaketarako zer proposamen edo zer iruditzen zaigu guri egin beharko genukela. Batetik, ikerketa. Gure pasioa da, hau ikertzea, baina bueno, gu azkenean nahiara da ingurumen hezitzailea, ni naiz irakaslea, eta hau lan handiko egin daiteke hemen, esan nahi dut, hemen medioa jarriko balira benetan, atlas hau askoz osatuago usteko aukera badago. Honen bestez, ikerketari garrantzi eman behar diogu, eta horretarako laguntza behar dira, eta medio baliabide gehiago jarri behar dira. Babeslekuen zaintza, hau adibidez da, Aixa koba ezagutuko ez dute batzuk, koba edo leizea, Itziarren dagoena. Gipuzkoan baditugu babesleku, xagusarren babesleku ezberdinak. Asko dira kobazuloak, asko dira babesleku artifizialak. Kantera bateko etxola zar bat, adibidez, baina hor koloniak egon daitezkenak. Edo Iñaki gere lehenago esan dit, bere etxe ondoan koloniatxo bat daukela, edo garrantzitsua babeslekoiek identifikatzea eta ezagutzea. Aixan adibidez jarri genuen, regulatu behartzela esan genuen. Igual, itxi daiteke bi aukera daude, istea, xagusarra zaintzeko, istea edo erregulatzea. Aixan adibidez, erregulatzeko saiakera bat egin da bertako auzo udalarekin. Eta bueno, emintzat komentatzen da, panel bat jarri gendun sarreran, eta bertan jarri gendun korreo bat bialtzeko sartu nahi duenak, eta emango dela, edo ez, segun zer egin behar den barruan. Eta gero ere, ze urte garaitan bisitatu daitekeen, eta honen bestez, gutxienez regulatzea, segun ze urte garaitan oso garrantzitsua da kudeaketari begira. Eta lenguan arira ikerketa baita udalerri bakoitza jaki beharko leuke, bere udalerrixan zer daukon, ze gordeleku daukon, eta gordeleku horretan ze populazioa daukon, eta populazio horrek zelako evoluzioa edukitzen da bilen, edo mehatxuak dauzen kobazulo horretan, eta mehatxuak baleude, neurriak hartzia hori ez gertatzeko edo zuzentzeko. Bale, babeslekuen jarraipena egitea garrantzitsua identifikatuta ditugu batzuk, baina gehiago ere badaude. Jun, zenbaketak egin urtero eta eraman rekuento hori. Babeskutxea jartzea adibidez altzokoa da, eta babeskutxea jarri genitun, xagusarrak seitun sartzen die, eta eremu antropizatu asko ditugunean, Aitziberrek komentatu digu, landaketak zema landaketa dukeunez, Gipuzkoan 160 okerrezpan, Zuaitzien 160 exotiko die. Hor, ez badauke bertako basoi gutxinez, babeslekuk eskaini. Gero hemen, lehenago ez komentatu, baina xaguzarren gainberan daudela esaten da, batez ere, Zuaiztiak, paisaia ez dalako berez eduki beharko genukena, ez dalako paisaia natural bat, gero fitosanitarioen eta nekazaritzan eta erabiltzen dira, Gipuzkoan nekazaritzak ez dauka importantzia handirik, abeltzantza da batez ere nagusi Gipuzkoan, eta erabiltzen diren produktuak eta ekologikoak izan da hobe. Eta gero, eolikoei helduz baita ere, lehenago komentatu dulako Aitziberrek, hemen 10 parke eoliko iteko proiektuak egon, uste eta 10 proiektu ezberdin egon diela, garrantzitsu da hor, Aitziberrek komentatu duen bezala, korredore hori egitea eta korredore horren ingurutan ditugun espeziek zein dien ikustea. Adibidez, badaude miniopteroak, badaude miotis handiak, badaude noktuloak,
alturan ega egiten dutenak, altura handian ega egiten dutenak, zuzenen eolikoen palen altura horretan ega egiten dute. Sagusar batek ez dauka pala baten kontra jo beharrik hiltzeko. Sagusarra gerturatzen denean pixka bat errotazio leku horretara burua lertzen zaio. Esan nahi dut, Gipuzkoan jarraipenik ez, erkidegoan jarraipenik ez da egiten. Oker ezpan hau, Elgea Urkilako parkean, 25 urtetan, 2 sagusar hildie jarraipenen arabera, jarraipena publiko die irakurri daitezke, 2 sagusar. Eta Europa mailan lanketa pilo bat indie eta eoliko zea bakoitzeko 10 sagusar hiltzen die. Eta Elgea Urkilan 25 urtetan 2 hildie. Horrek esan edo jarraipenik eta berez jarraipen bat badau, jendean arduratzen dana jarraipena egiteaz, baina igual beste metodologia erabili behar da, edo datuak saiatu behar errealagok izaten, ez da posible, bakarrik kantidade horiek izatea, ze gehiago izan barko lirateke. Eta gero, sentsibilizazio lana oso garrantzitsua, hau ere altzon da, kutsa jarri nitu, junginen famili batzuekin, eta oso ondo pasatu genuen, noktuloak erori ziren. Eta hau zestoako kasua da, nahiko kuriosoa da. Zestoan hor txola baten kolonia bat zeon, Ferraxagusarren kolonia bat zeon, eta erabaki zuten etxe hori zeukatenak itxi behar zutela, ez zutela nahi kolonia hori hor, eta urte batetik bestera itxi behar zutela, diru pixka bat gastatu gendun, eta oso gertu, errekan ondoan jarri genuen etxe, ez da izatarra dan, edo polita, hau ez da inola deitu, baina saiakera proba bada, momentuz ez dira sartu, nor daki, udan ez dira sartuko, ze bero desente egiten du, baina beste urte garaitan, ikusiko dugu, saiatu ginen mintzat ondon beste aukera bat eskaintzen, eta ikusiko dugu, urten poderioz, balio duen zerbaitetarako. Beste kudaketan arloan egin leiken beste zerbait da, baliabideak eskaintzea, ezta, gure lurraldian, basoen egoera hobetzia aparte gero azalduko dutena, baina, urmaelak eraikitzia, hemen alkizan 3 urmael indie, bat hemen, zan da, Azpiko Zabalan, Itxurainen eta Irumugarrietan, azkenean, urmaz hauek odonatuei, anfibioei, hegaztiei, baina baita sagusarrei ura edateko aukera ematen dotzie eta ura erabiltzeko aukera ematen dotzie. Itxurainenkoa eta hau Bergarako beste bat. Bertako basoa berreskuratzeko proiektuak importantia die, esan bezala, dano dakigu gure nola asko guztiaketara bideratuta dauen, orduan bertako basoan horrez osatutako zuhaitz landak eta berrixak eta importantia die, gure habitatan azalera handitzeko eta hori. Gure habitaten korridore horretan laguntzeko eta habitaten jarraikortasuna eta konplexotasun hori hortan laguntzeko partzelen arteko esiak eta bizi bihurtzia, hemen landaketa bat egin zen, aspaldiz, dakit zelan egongo da, baina zelan? Ja. Ez ja bukatzen gabiz. Azkenean da, paisaian bebai, konplexutasuna ematia. Azken finean, basoetan, zer daukagun, beti esaten duguna, zuhaiztiak baditzugu, baina zuhaizti horren barruan daukagun konplexutasuna edo aberastasuna txikia da zoritxarrez. Landaketa bat baldin badaukagu, horratzean ikusten den bezala, alertzia guztu diela, ale guztiak berdina die, espezie berdinak, adin berdinak, heldutasunik ez dau, aberaztasun gutxi dau, bai gordeleko aldetik, bai elikagaien aldetik, egurria falta zaigu, egurria zutik, egurria inklinauta, egurria lurrian, egurria uretan. Orduan, hemen, azkenian bilatzen duguna da, baso masa helduak falta zaizkigunez, heldutasun horretara gerturatzeko beste egitura batzuk ematia. Eta kasu hauetan egiten
toki batzutan egin duguna da, egurria sortu zuzenean, garbiketa, klareo batzuk edo egin zuaitzetan, eta egurria sortu zuzenean, egurria zutik, eraztunduta, zuaitza kanpotik eraztunduta zutik utzi, eta azte batzutan lurrian pilatuta. Ez dugu esan, baina, xaguxarrak 27 espezie, bakoitzak bere bizimodua dauko, batzuk basoetako espezia die, beste batzuk erreka ingurukoa, beste batzuk herri ingurukoak, eta asko zuaiztiarrea die, hau da, zuaitzen barruetan gordetzen die, horretarako behar dituzte gordelekuak, eta zuaitzen, komplexutasun hori. Baina, danok azkenian elikatzen diebe basoetatik datozen intsektu guzti horreitaz. Orduan, basoak be egoera honean eukitzia, xaguxarren populazioak be egoera honean eukitzia izango zen. Eta hori da, gaurko ekarri duguna. Bai, igual, pasatu zait, nahi komentatzea, karo, eske, gero behan dugu sartu nun beste mapa bat, eta aipatu barron hasierako hau. Hemen ikusten die, pentsatzen nun gero behize egongo zala eta etzeon. Ikusten da, kuadrante bakoitzen zenbat espezie aurkitu ditugun. Osa, zenbat eta gorrigo espezie gehiago. Hemen olimpiadak irabazituna hemen aizkorriko zati izan da, baina ikusten dezue hemen Hernion ere hor 14 badaula. Ikusten dezue lekurik aberatsenak biodibertsitateen ikuspuntutik ere leku aberatsena die edo babestuta dauden parke naturalen inguruan daude. Eta aldiz, gutxien daudenak ez da ahalegin gutxiago indelako, gutxiago daudelako besterik gabe, eremu antropizatuak, antropizatuenak, esan genezake, txuriz dauden horiek guztiak, hor agertzen die betiko pipistreloak eta serotinusa, eta pixkat landa eremuan egon daitezken batzuk, baina ikusten dugu zein den garbi ikusten da naturparkeak eta eremua beratxa nola dauden honen bestez, Itziberrek esan duen ere helduz baita, ze garantzitsu den korredore ekologikoena, ze kasu honetan, zu komentatu dezun korredore horrek, helduko luke eremu hau guztia, batuko luke, baina, zekatik ez Aralar ere jakasi batuta dau, eta Gipuzko guztian egingo bagenu korredore bat, handia, benetan Aralar eta Izkorri esan genezake ia bat direla, ez da zaila osatzea honek hasi esaten digu, ez? Korredorea marrazten ari da, mapa hau, ia. Eta hemen proposatu ditugun kudeaketarako, proposamen guztiak xaguxarrei bidea egin ditugu, baina fijatzen bazate beste espezie biodibertsitate guztiarentzako proposamen oso antzekoak egingo genituzke. Esan nahi dut urmaela sortu, konplexutasunean sakondu, orduan mapa hau ez dut komentatu lehen hau eta irituzat hemen ondorio guztiek edo erakusten ditula. Honekin bai. Horixe. Eskerrik asko, Naiara eta Jon, esan dakoa, mikrofono hementxe dago, eskua luzatzea besterik ez duzue. Pasa gare. Esan dute, beraien liburuari buruz hitz egitera tozela, salgai ere badaude, horre, bertaz, aprobetxatu aukera. Bai, eskerrik asko, aurkezpenangatik, nik komentatu nahi nizueke, nahi nuke, gure zea desmadre hontan, Aizerroten edo, eguzki plaken proiektu guztiek ezinbestean gaina esarrita daukate, ingurumen eraginen txostenak eraikitzeko baldintzetan behar dituztela, Aizerroten kasuan hegaztien eta xaguxarren azterketak. Nik piazpekoa irakurri nun eta interesantea da, 14 espezie daude proiektu horretan identifikatuta, korredorean, esango genuke. 14 horietatik, denak dira, babestuta daudenak, baina proiektu horrek bateragarri, txosten horretan, kiropteroen inguruko txostenean, piazpe, bateragarritzat hartzen da, proiektu guzti horiekin gertatzen den bezala, xaguxarren kontserbazioarekin, eta neurri zuzentzaile bezala planteatzen duena da ekotonoak aldatzea. Ikusteko noaino iritsita gauden. Ez banabil gaizki ustot, xaguxarren presentziak eragin auki da, xaguxarren mehatxatuak egotiagatik, ustot ingurumen azterketa horretan jaso egiten da. Baina, hori jasotzen da, baina pentsa proiektu hori nahi izan zen urgentziazko moduan bideratu. Bideratu balitz, etzun pasako ingurumen eraginen prozedura. Zan edet, eukitzeak aberastasunak bere horretan bakarrik, zoritxarrez, gaur egun nola egiten diren ingurumen txosten horiek ikusita,
ez dula horrelako astakeri bat geldiarazten. Hori da kontua. Osea, jolasten ari garela trileruen joku batera, ez? Badazkizuen beste espezie euskazula babestuta, baina aurrez, ez duzu hori kontuan hartzen. Aber gero, gai naizen frogatzeko. Baina, klaro, enpresa horiek beraien proiektuak aurkezterako pasadute galbaea. Lortu dituzte txostenak, bateragarri egiten dituztenak olako kontuak, eta hori izan zen Statkrafen saiakera. Salbuestea ingurumen eraginen prozeduratik, urgentziazkoa deklaratua. Hori gertatu balitz, zuen 13 puntuien tartean egongo lirateke. Bai. Azkenian interesa dagoenean proiektu batzuk bultzatzeko, beste guztiak entzen da. Baina azken finean guk uste dugu olako datuak ikutzia eta Gipuzkoan indan lanketa hau, badaukogu datu batzuk be, etorri lehizken beste proiektu batzuk, bintzet datuak eta ukitzeko, ze orain arte datu hauek adibidez ez eusen. Orduan, fauna mehatxatua eukitzia, bintzat, ematen duzku bintzat argudio gehiago, bintzat ingurumen txostenetan jasotzeko. Ez nahi zei gutxi, esaten nahi naizena da, derrigortuta daude lan hauek egitera, eta dituek egiten dituzte eta egingo dituzte. Baina ez dira nahikoa. Ez da gertzen diren guztiak babestuta eukita ere. Baina lan hori egiterakoan, eurokin ingurumen txostenak egiterakoan, ikusiko dago, ze informazioa daukogu honei buruz? Ez. Prozeduraz derrigortuta daute hegaztien eta kiropteruan kasuan, berariazko ikerketak egitera gaina 2 urtetan. Datuak hartu behar dituzte 2 urtetakoak hori jasota daukate prozeduran, eta egiten dute. Eta hartuta daude. Hegaztiekin zailagoa daukate. Xagusarrekin nik ikusi ditudanak, neko zorrotzak dira beraien prozeduretan. Hegaztienak ez dira inerrexaz, ies egiten diena da, eta hor beste trampa handi badago, migrazioa da. Migrazioan datu honak arkitzeko daukaten metodologia ez da egokia, badakite, eta zer egiten da migrazioari buruzko informazio guztia eskutatu. Baspare estadiniza salbuespenekoa, migrazioan datua noiz hartzaituzun, eta aleatorioak izan behar dute egunak, ies egiten dizute. Migrazio egun potenteak, eta hori badakite 2 egun ez da zer. Orduan daukatena da hori den eskutauta. Zanaet, wow. Baina, bueno, hau beharrezkoa da, esate zegoeretan gaude. Eta gero, baita esan, Saguzar bakoitzek bere plana eduki beharko lukela. Esan kalte berak edo galtzeko arriskon dauden Saguzar bakoitzak eduki beharko luke bere plana aldundi mailan okerrezpanago onartuta berreskuratzeko. Eta ez hau, momentu honetan ez dau. Esan zuen urte bukaerako igual lehengo zituztela, ez dakit, azkenen ze nola egongo dan. Nik 2 komentario txiki eta galdera bat. Komentariotako bada, hemen ikusten ari naiz, diferentzi dagoen afizio baten artean da pasio baten artean. Batzuk insektuekin da bestek xaguxarekin. Eta bestea da hori, zuetako batzuk gauza batetan espezializatzen zatelako asko, beste askok daukagu zerbait ikasteko aukera denetarik. Eta hor migrazioa aipatu du eta xaguxaren kasuan zuen lana gautxorien lana da. Zergateako zate besteak goera goazenean zuek bazoazte sarea jartzea edo dena delakoa. Xaguxar guztiak hibernatzen dute edo migratzen dute, nola pasatzen dute negua hor bat zintzilik ikusi dugu, ia txuri-txuri zituela, estrategiaren bat badago, hemendik kanpoa jutekoena? Bai, espezien arabera da hoi. Badira, erantzun gehienak Saguzarretan da, espeziaren arabera, hori da, baina pipistrelo batzu badaude, 5 gramo pisatzen dituztenak, jundaitezkenak Pirineoen bestaldera, edo Europan ekialdera 5 gramorekin. 5 gramoko ugaztun txiki bat, hola bere gu bezala organo guztiak etzur 5 gramotan, eta Europan ekialdera joan daitezkenak, eta bueltatu. Askotan gertatzen da arrak eta emeak, igual emeak hemen gelditzen dira, eta arrak joaten dira, edo alderantziz, gerta daiteke. Orduan, eta gero hibernazioari begira, espezie kabernikolak edo ditugun ferraxagusarrak, sudurri txusi hori zuenak, eta horrelako miniopteroak eta kobazuloetan egoten dira bai ala bai. Batzuk badira, herrietan, pipistrelo batzuk herrietan gelditzen dira, baserri inguruetan, zuaitzetan. Baina hibernatu danok hibernatzen. Hibernatu denek. Eta espezie batzu bilatzen dute... 3 hilabete edo? Kobatan, adibidez, barbastela hori ikusi eguna izoztuta, barbastela hori hor sarrerantzeon naizulako, bere kobazulo barrun epelago egongo zen, baina berak hor naizun. Berarentzako temperatura proposa azkenean bihotza gelditu barra, eta upada gutxitan joan barra dauka hibernazio guztia pasa nahi badu, eta bilatzen du temperatura hotz hori
bere bihotza ondo joan dadin, hibernazio guztia aguantatzeko, eta beste ferraxagusarrak adibidez oso barruan gelditzen dira orduan. Bai, hibernazioa bai, eta migrazioa ere espezie batzutan baita. Bai. Jakin ezazue, hemengo ura erando zuena daramazuela barruan ernioko zatitxo bat. Hori garrantzitsua da baita ere, esatea. Bueno, nik gaur, gaurko hitzaldixa prestatzeko zalantzak nituan, ez nakixan oso ondo zelan, da, azkenian, erabaki dut zatitzia 3 ataletan bezala, ez? Ingo lehenengo sarreratxo bat uraren inguruan pintzelada batzuk emateko, uraren orokortasunak eta, gero sartuko gera akuiferotan, lurrazpiko uretan, dala nire gaia, ardatza, nire ustez uraren zikloaren ardatza, eta 3. ja sartuko gera akuifero karstikoen edo paisaia edo ingurune karstikoen zaurgarritasunean. Ze danok, Aitziberrek eta Naiarak eta Jonek eta hitz egin dutenean beraien hitzaldietan, aman komunean daukaten gauza niretzako garrantzitsuena da ingurune karstiko eta sari gara neurri handi baten, ez? Orduan, hortara ere helduko gara. Orduan, hasteko pixka bat orokortasunak komentatzen, beti gustatzen gata hastia uraren, planeta ikusten kanpotik, ze gure planeta da planeta urdina, ez? Hala deitzen diote, eta hala deitzen diote, o deitzen diogu, kanpotik ikusita, espaziotik ikusita ikusten dalako kolore urdina batez ere. Eta hori da, lurraren, planetaren gainazalaren 70-75% gainazala urak estaltzen duelako. Ezta? Bale. Baina ur horren ezaugarri nagusia da, gasixa dela. Gasixa dela, guk ez dugu ur hori erabiltzen erateko. Bueno, desaladoriak eta dozen lekuetan, baina orokorrian guk ez dugu, guk erabiltzen dugun ura, ur gesa da. Baina, kanpotik ikustea ez da ikusten. Zun bat egingo bagendu, bai ikusiko zian, erreka undixak eta, Rio Kongo, ero Rio Amazonas, olako undixak, baina niretzako garrantzitsuena dianak ez dira ikusten. Orduan, ulertzeko pixka bat uraren ur gezak eta ur gaziak eta nola dauden banatuta, uraren banaketa planetan, ipini dut grafiko hau, honek bai ematen duelako, nahi dutena da pixka bat lurrazpiko uren presentzia ikustia, zenbateraino dian garrantzitsuak uraren ziklo osoan. Hore, pintzela hori, ze iruditzen zaizuen. Bueno, gainazala ez, volumena kontuan hartuta, uraren planetan dagoen ur volumen osoaren, osoak kontuan hartuta, ur gazia da euneko ia 98. Euneko isa, 97,8, gutxi gora bera, ur gazia da, ezin dugu erabili, orokorrian. Orduan, horren 2,5, euneko 3 baino gutxio da ur geza. Eta ur geza horren parteri garrantzitsuena, egoera solidoan dago, glasiarrak dira. Osea, hau mogitxu inda, mikauen. Bueno, orotara, guztira, ur geza egoera likidoan dagoena, da euneko 1 baino gutxio, planeta osoan, volumena kontuan hartuta. Horrek ja, zenbaki interesgarria dira, ez? Eta hartzen baldin badugu, euneko 1 hau baino gutxi, euneko 76 hori, ur geza egoera likidoan da, eunekotara euneko eunera pasatzen baldin badugu, ur geza egoera likidoan dagoenaren euneko 96 baino gehiago lurrazpiko urak dira. Bale? Increíble, ez da? Zenbaki marrula, euneko 96 baino gehiago lurrazpiko urak dira, ez ditugu ikusten. Hori paradogikoa da, zen normalian ur gezari buruz pentsatzen egunean edo, ze etortze jaku burura? Lakuak, Pirineotako iboiak, errekatxo politxak, eta hola, ez? Hori da, euneko 1 baino gutxio, guztira. Nahi dut honekin geratzea, lurrazpiko urek osatzen dute egoera likidoan dagoen ur gezaren euneko 96 baino gehiago. Eta gero, badago hemen euneko 3 bat, gutxi gora bera, atmosfera eta biosferan dagoen ura, eta hor gure barruan dagoen ura ere sartzen da. Bale, lehenengo pausoa.
Onaino ondo, ez? Bale. Orduan, hoi edia, lurrazpiko urak. Hau edia Euskal Herrian ateratako argazki batzuk. Ditugu Euskal Herrian iturburu pila bat, akuifero pila bat, lurrazpiko ur pila bat, baina, bueno, ezagutzak gutxi dago horri buruz. Bale, orduan, karo, eskoletan eta uraren zikloa hitz egiten danean, normalean, holako zerbait agertzen da, holako eskematxo simple bat agertzen da, eta orduan, hola esplikatzen da, ez? Ura itxasotik evaporatu egiten da, gero, bueno, ur hori kondensatu egiten da, hodeiak sortzen dira, prezipitatu egiten du, prezipitazio horrek, euria eta bar, gainazaleko isurketa sortzen dute, eta berriro itxasora juten da. Gero, landaretzak eta hartzen dute, geratzen dira uraren zati batekin, eta gero, izerdiketa badago, guk izerdia botatzen dugu bezala, landarek eta izerdia botatzen dute, transpirazio badago, baina hemen, nun daude lurrazpiko urak? Ez dira saltzen, normalean eskoletan ez da saltzen, lurrazpiko urak ez daude. Eta Euskal Herriko leku askotan, herri askotan eta lurrazpiko ura erabiltzen da, eta itxurriko ura, etxeko itxurriko ura, lurrazpiko ura da, eta jendeak ez daki. Orduan, karo, jartzen baldin badegu ja, pixkat osotara, ja uraren zikloa osatuago, naturala da hau, hemen ez desartu gizakiaren jarduerek sortzen dituzten eraginak, hemen ez daude sartuta. Nire interesatzen zait, naturala, ziklo naturala. Orduan, hemen ja sartzen dira, evaporazioa, kondensazioa, transpirazioa baita ere, bidean interceptatzen den urkantitate hori, baina hemen bai agertzen da, bestearekin konparatuta, infiltrazioa, lurrazpiko urak. Hemen badaude ja adierazita, orduan, hau aurrera pauso bada gutxienez. Sortzen dira bidean iturburuak, eta, asati bat, itxasora, hau oso eskematikoa da. Orduan, hau izango litzateke uraren ziklo nahiko kompletua, nahiko osatua, nahiko ondo osatua. Baina hemen, gizakiaren jarduerek eragiten dituzte, sortzen dituzte hainbat eragin, baina nina dut batez ere bat aipatzea, bat aipatu. Hemen daude, lurrazpikurak ateratzen ditugu ureztatzeko, edo gure industriarako, edo hainbat gauza, epresak egiten ditugu, hortik evaporatzen da urpila bat, horrek eraginak sortzen ditu uraren zikloan. Baina badago bat, iruditzen zait garrantzi gehiegi ez zaiola ematen, baina garrantzia handia daukana. Eta, egon, horra aldua, aurreatu egin naiz. Uraren zikloan, hemen atzean, ez da sartzen, ez da agertzen izaki bizidunok ze presentzia daukagun, ez? Eta izaki bizidun guztiok gu ere bai, gu ere. Guk eraten dugun ura eta gure pixatik ateratzen den ura, uraren zikloaren barruan dago. Ura da izaki bizidun guztion euskarria, ekosistema guztion euskarria. Eta ura da planeta hau bizileku izatea baldintzatzen duen elementu nagusia. Planeta honetan gu gaude, eta izaki bizidun guztian daude, ura dagoelako. Bereziki, eguzkiaren importantea da, eta barrez, baina ura da euskarri nagusia, ardatza. Eta gustatzen zait esatea, gure kasuan adibidez, eta nire hitzaldiaren izenburuare uraren taupadak, eta garen ura, ez dut hasieran esplikatu, baina uraren taupadak gustatzen zait, esatea gure bihotzak ez dula odola ponpatzen, ura ponpatzen du. Gure odolaren 90% gutxi gora bera ura da. Bihotzak pum-pum, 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 ura ponpatzen du. Gure gorputzaren 70-75% ura da. Eta gu akuifero txikia gara, ura eraten dugu eta ura ateatzen da. Eta ura ateatzen da gorputz bakoitzean modu ezberdin baten. Gure pixak markatzen du gu barruan nola gauden. Zer daukagun, gurak garbitzen du gure gorputza, ez? Barruan zer daukagun, nola daukagun, ez? Orduan, nola gero akuiferoetaz hitz egingo deten, gustatzen zait hori, bakoitzak bere burua ikustea akuifero bat izango baliz bezala. Ez dago ezberdintasun handirik gure artean eta akuifero baten artean. Orduan, hori esan da, gero
hau da, honetaz hitz egin nahi nuen, gure jardueren artean eragina sortzen dutenak euraren zikloan dago urbanizazioa. Garai baten, euria egiten zuenean, sartzen zen uraren euri horren 195 infiltratu egiten zen, sartu egiten zen barrurutz, eta 105 bakarrikan izan isurketa ura, gainazaleko isurketa. Gaur egun, dagoen asfaltoaren, hormigoiaren eta eraginez, ez? Gertatzen da kontrakoa. 195 baino zerbait gehiago da isurketa ura, gainazaleko ura, eta infiltratzen da oso gutxi. Hau hirietan, eta horrela, egon naiz pixkat argazki aereoak ikusten inguruko herrietakoak, algizakoak eta herri txikitan ez da horren besteraino, ez da hainbeste ezberdintasuna ez da hain handia, ez? Baina hirietan eta herrietan bai. Orduan, egin detena izan da, ipini Tolosako argazki zahar bat, 1954koa, Toan ikusten da, hemen Ibaia, hemen Zezen plaza, hemen futbol zelaia. Eta gero, 2024ko beste bat gainean jarri dut, ikusteko nola hasi dan, eta ze eragin eduki dezaken horrek gainazaleko uretan, eta nola eragin dezaken hori gero ibaietan. Osea, begira, eta batez ere inguru honetan, eta bueno, hemen dagoen beste, begira, Osea, hau dana, aurreko argazkian ez dago, hau ia ez da existitzen, ez? Osea, begira, atzera gabotako berriro. Osea, dana dia, lur zailak, ez? Hortuak eta bar, eta gero, hasten da pila bat. A ber. Orduan, karo, gaur egun, euria egiten duenean, horren eraginez ez da gertatzen bakarrekan Tolosan, gertatzen da inguruko herri hiri guztietan. Orduan, arro honetan, hemendikan gora zoaz, eta Ordizi daude beste herri pila bat, hortikan gora, guztietan antzera gertatzen ari da. Orduan, euri asko egiten duen, euri potentea botatzen duenean, ur hori ez da sartzen lurrean, eta isurketa ur hori zuzenean errekara heltzen da. Orduan, errekan sortzen direnean, emari aldaketa horiek pikoak, askoz ere bortitzakoak dira garai batean baino. Orduan, esaten dugunean, gero ohikoa da egunkarietan eta irakurtzea, aldaketa klimatikoaren eraginez sortutako ondorioak direla. Batzutan ez da horrela. Aldaketa klimatikoaren bidez azaldu daitezke gauza batzuk, baina dena ez da zaku berdinean sartzen. Hemen gizakiaren jarduerek ere badaukate eragin zuzena gertatzen diren ondorioetan. Eta hau kontuen izatea oso garrantzitsua da. Bueno, hau esan da, pasatuko da lurrazpiko uretara. Ikusita 186 baino gehiago, ur likidoaren, ur gezaren 186 baino gehiago lurrazpiko urak direla, ikus dezagun non dauden lurrazpiko urroiek. Orokorrean, arroka askotan daude lurrazpiko urak, eta ez dute zertan akuiferoak izan behar. Baina, guri interesatzen zaizkigu, batez ere akuiferoak, eta akuiferoa bat zer den ulertzeko, hau da, marrazki bat, umen olako marrazki batetik, liburu batetik ateratakoa, eta esplikatzen zuten akuifero bat hau zala. Hemen ikusten dira geruza batzuk, hemen harri batzuk dira, harri o material ezberdina dira, eta hemen barruan ura dago. Eta ikusten da nola ura sartzen den vertikalean berutz. Karo, hemen gauza bi falta dira garrantzitsuak. Ze, karo, akuifero bat ez da ur poltsa bat, ez da utxune bat eta hor derrepente ur pila bat geldi. Osea, urra akuifero baten mugitu egiten da, sarrerak ditu, bat baino gehiago, euria egiten duenean bete egiten da, vertikalean mugimendu vertikal bat dago, baina gero geruza permeabilidade gutxiko geruza batekin topo egiten duenean ezin du bera jarraitu eta orduan hasten da horizontalean mugitzen. Beti dago mugimendua. Akuifero batean beti dago mugimendua. Orduan, eta irtera bat, iturririk egongo ez balitz, maila honek gora egingo luke. Gora, eta azkenean goikaldea aukiko genduke putzuz beteta, baina ez da hori gertatzen, leku batzutan baina ez da hori gertatzen orokorrean. Orduan,
falta dena da mugimendu horizontala eta iturburua. Hori bai da akuifero bat. Hau da, eskema baten akuifero bat. Claro, akuifero mota ezberdin pila bat daude, harrien arabera, ez? Berez, tamaina ezberdineko akuiferoak daude, eduki ditzakegu 5 kilometro karratu, Erniokoa bezala, Salubitakoa 25 kilometro karratu, 100 kilometro karratu, edo Sahara bezalako akuifero bat 1000 kilometro karratu ditxunak, pila bat daude. Eta ezaugarri oso kasuistika, oso ezberdinekoak daude, ez? Baina guri interesatzen zaizkigu akuifero karstikoak, ingurune karstiko batean gaudelako. Hemen ditugun harriak, gure azpian ditugunak, ez dira kare harriak, hemen ofitak daude, bustin triasikoko bustina daude, baina Ernio eta Gazume, badia, kare harriak dira, karstifikatuta daude, kobasulo pila bat daude, eta hortikan dator alkizan eraten den ura. Ez Gazumetik, baina bai Erniotik. Gero hori pixka bat sakonago ikusiko dugu. Orduan, berez, hauek ezagutzen dituzu, hauek dira Gazume, hemengo geruzak, oso ikusgarriak, eta goikoa Ernio. Orduan, berez, Euskal Herrian dauden mendirik altuenak kare harriz osatuta daude. Aizgorri, hauek bai, Ernio, Gazume, Udalaitz, Izarraitz, kare harria da. Berez, kare harriak karbonato kaltziko osatutako harriak dira, oso trinkoak dira, meteorizazio mekanikoak, haizeak eta zailtasunak ditu harria igatzeko, baino disolbagarriak dira. Urak azidotasunari esker disolbatu egiten ditu. Urak nondik hartzen du disolbagarritasun hori? Lurtzorura heltzen denean, ura karbonoarekin hasten da, eta azido karbonikoa sortzen da, horri esker disolbatzeko gaitasuna dauka. Baina oso trinkoak dira, eta trinkoak direnez horregatik sortzen dituzte olako, horregatik ikusten ditugu erliebean leku altuak osatzen dituztela, horregatik dira meldi altuenak. Orduan, ematen dituzten paisaia kanpotik, olakoa dira, hau da La Piazza adibidez, hau albisturren ateratako argazkia da. Hemen euria egiten duenean, hemen ez dugu sekula gainazaleko isurketa ikusiko. Zuzenean barrura sartzen da. Tipikoa dira, kobasuloak, hau bideoa da, PowerPointa aldatu bertsioz berriagoa da hau, eta orduan igual ez du funtzionatzen, baina hau bideo bazan. Berdina, hemen ikusten da, ez da mogitzen, baina hemen ikusten da ura datorrela eta hemen galdu egiten da. Trap barrura sartzen da, isurbide bada. Hau ingurune karstikoetan eta ohiko gauza bada. Bidanian adibidez, bidanian erreka bat osorik sartzen da beraka. Hemen alkizan daukagu errekatxo bat ere ditzen diote bidani erreka, usten zutelako handikan zetorrela, baina ez dator handik. Eta gero ikusiko dugu zergatik. Nola dakigun ez datorrela handik. Orduan, dolinak ere bai. Hauek inguru lauetan eta landa eremuetan eta arazoak izaten, arazo bat bezala ikusita daude, lurra lantzeko baserritarrentzat eta kriston faena dira, orduan egiten dituzte askotan bete lanak, bete egiten dituzte, baina ze pasatzen da, hauek azpitik, dia enbutu antzerako forma dira, orduan, hortikan ura sartzen da eta elikatzen du akuiferoa. Horiek daukate beti sima vertikal bat, berantza, eta elikatzen dute akuiferoa. Orduan, bete lanak egiten baldin badia, urari bidea oztopatzen diogu. Eta betekin horiek, hondakinekin egiten baldin badia, arazoa larritu egiten dira, serioagoa bihurtu daiteke, ezta? Hola ikusten dira. Hori dira dolinak, holako pila bat daude bidanien ebai. Hemen goian ebai, Ernion eta Euskal Herrian holako forma pila bat daude ingurune karstikoetan, gainazalekoak. Orduan, ingurune karstiko baten eskema bat ikuste arren, hemen eskema pila bat daude, ere bai, jarri dezake, hau baina nik uste nahiko ulergarri eta nahiko ondo ikusten dela, nola funtzionatzen duen urak, ze fluxua nundikan nora ibiltzen den, eta bi fluxu nagusi daudela
ikusten da, ez? Bueno, bata da, vertikalki ura sartzen da, pitzadura txikietatik, karo, espeleologoek eta esatu dute, eske hidrogeologoek dakitena guri esker. A ber, ingurune karstiko batean, normalean, kobasuloek osatzen dute 10% gutxi gora, bera, leku batzutan gehiago, bestatutan gitxio, ez? Eta lurrazpiko urak erabiltzen ditu kobasuloak mugitzeko urte sasoi konkretu batzutan, ez beti. Osea, berez, udan iturburuek mantentzen dute emaria, ez fluxu azkar horri esker, baizik hemendik handi joan urari esker. Osea, bata da fluxu azkarra, euria egiten duenean bai aktibatzen dira konduktuak, baina euririk egiten ez duenean lehortu egiten dira, kobasuluak lehorra daude, eta hemen dago maila bat, maila freatikoa ditzen dena, eta hortik bera dauden zirrikitu, zulo, kobasulo guztiak urez beteta daude. Hort ibiltzen dira espeleologoak espeleoguzeo egiten. Osea, hemen kobasulo honetatik, hemen sartu alizateko, boteiekin sartu behatzea espeleoguzeo egiten. Eta hemen zati honetan ur gehiena mugitzen da, zirrikitu txikietatik, oso abiadura motelean. Horrek ziurtatzen du, udan mandabek ura eukitzea. Ez lehortzea, mandabe da hemengo iturburu nagusia kaptatuta dagoena, ura emateko. Orduan, eta honek asaltzen du baita ere, erreka haundiek ere, ura mantentzea, emari gutxienez txiki bat mantentzea, udan. Horia ibaia ez da lehortzen. Nola da posible? Hilabete bat, 2 hilabete, 3 hilabete urik egin gabe eta ura. Nundi dator hori? Lurrazpiko uretatik. Lurrazpiko urek mantentzen dituzte erreken emari minimo horiek, ez? Akuifero guztiak ez dira karstikoak, baina, kasu honetan. Orduan, hau berez, 2 fluxu nagusi daude ingurune karstikoetan. Bata, askarra euria egiten duenean, horrek egiten du, iturburuak, derrepente, emaria igotzea, baina gero, jeisten denean emari hori, mantentzen da emari minimo bat udan. Lehorte fuertea dianean, nik ezagutu izan ditut iturburu batzuk lehortu indianak, ingurune karstikoetan ere bai, ez? Baina hemen orokorrean daukate ura emateko nahikoa erreserba barruan. Momentuz, galderarik? Bai. Urtegiek emari ekologikoa, bai, askatu behar dute. Baina urtegiek ez dute eragin hori. Urtegiak hornitzen dira goiti datorren uretatik. Urtegirik egongo espalitz, hobeto izango litzateke. Urtegiek uraren zikloan daukate eragin oso txarra. Evaporatzen dalako ur asko. Urtegiek, azkenean urtegiek askatzen dute ura, baina urtegiak gongo espalitz ura jungo litzateke. Ze urtegietara heltzen den ura ere bai, ibai eder adibidez, ibi urreta, hornitzen dira goitik datozen eta mentitik datozen beste iturburu txiki batzuetatik ere bai. Kasu batzutan, goiti datozen, adibidez, nola da hor eskoriatzen dagoena urkulu, hornitzen da iturburu batetik. Goiko ingurune karstikoetatek datorren iturburu batetik. Ibai ederrek ere bai baditzu iturburu batzuk, denbora guztian errekatxo txiki batzuk ez dianak lehortzen eta denbora guztian hornitzen urtegia. Ibiurrek igual ez dauka urtegirik, baina, esken bade. Osea, goitikan. Pompatu egiten dute, osea, bakoitzak. Eta hau edia, bi iturburu, da iturburu berdina, Salubita. Salubita da Tolosaldean dagoen iturburu, Gipuzkoan dagoen iturbururik handiena, bere emaria da 650 litro segundo, gutxi gora bera, bataz beste, udan 100 litro segundo inguru ibiltzen da, neguan, euri bortitzak eta izaten dianean, 15.000 litro segundotik gora egiten du baita ere.
Ze penaz, bideoak ez du funtzionatzen, hau da, berez, olako 21 punto ezberdinetik ateatzen da, errekan, 21 puntu ezberdin, eta ur mailak gora egiten duenean, akuifero asko betetzen denean, ateratzen da gorago dagoen beste kobasulo txiki batetik. Hau da, berez, troplen, deitzen da, troplen demasiado lleno, frantzesez, eta gainezka egiten du. Hemen daugandik ikusita, oindala urtepia, xagusar bat, hemen txik, zintzilik, gainezka egiten du. Hori da iturburu, hemendik oso gertu dago. Hemendik, zuzenean, zema kilometro izango da, 8 kilometro, 7-8. Bai, albizturre ezagutzen badozue, albizturren dago putetxe bat, oin ja ez da putetxea izan dakoa, bentasarra, iturburua dago putetxe horren azpian. Txak, errekan sartuta. Berritzen ari da etxe hori, horren azpixan dago. Berez, ur gehiena, hemendik ateratzen da, ur gehiena albiztur eta bidanin sartzen da, baina salubi eta iturburua tolosan dago. Irtera tolosan dago. Orduan, hau da, erkidegoko mapa bat, ebek Ente Baskola Energiak egindako publikazio bat 1986 urtean, eta hemen daude markatuta, berez, kartografiatzeko, eskala honetan kartografiatzeko nahikoa tamaina daukaten akuiferoak. Orduan, ikusten da, gure interesatzen zaizkigunak dira Ernio eta Gazume, eta dira hauek, Ernio eta Gazume. Grazia egiten dize, berez, Ernio Gazume eremua konsideratzen da bat, biodibertsitatean aldeetik eta bar, baina lurrazpiko uren aldetik bi sistema ezberdin dira eta ez daude bata bestarekin komunikatuta. Hemen berez ona datozen urak Ernioti datoz eta Gazumetik dijoazten urak Amabiturri eta zati bat errezilera dijoa iparraldera eta hegoaldera eta hor kasuistika ezberdina dira. Orduan, berez berdez markatuta daudenak, berdez eta urdinez markatuta dauden eremuak ingurune karstikoak dira. Hemen batzuk aipatzearren, Aralar hemen, Albizturrau, Helduaien eta Berastegi hemen, Ernio eta Gazume, hemen Izarraitz guztia eta Arno, hemen Ereñozar eta hori dana, hauek harri volkanikoak dira, Bergara, Ibar, Elgoibar eta inguru hori, eta hemen Fruiz eta alde hori, Aizkorri eta inguru guzti hori, eta gero hemen Nanklares eta, beste batzuk hemen. Hemen Areharriak dira, eta hemen berriro Kantabriako mendizerra, berriro, baina nahi dutena da honekin erakutsi ingurune karstikoek ze garrantzia daukaten lurrazpiko urei dagokienez, bale? Eta hauek gehienak ustiatuta daude, erabiltzen dira ur hornikuntzarako. Zu referentzia ukitzeko, ontset erditako kanpaia. Bale, ostras. Ordu erdi, daramago gutxo. Bale, ostras, enroiatzen ari naiz. Bale, orduan, hau da, berez, Gazumeko akuiferoa, eskema bat. Alkiza hemen dago, eta hemen hau hauek dira, hor dauden agertzen dian iturburuak. Eta iturburu hauek, hau da mandabe nagusia, hornitzen dira hemendik sartzen diren uretatik. Mandabe da kaptazio bakarra hemen? Bai, ez. Bai, bueno. Bai. Hau da, berez ebek egindako mapatik aterata, ez da nik egina, Bai, osea, berez, gero museoan ikusiko ditugu, hor dago maketa eta maketan ditugu jarrita izenak ondo, eta ondo kokatuta. Hau da, ebek egindakoa 1986an, eta hauek egin dituzte Euskal Herriko guztiak, eta orduan egin zuten, ahal izan zutena, ez? Baina hemen edotena, garrantzizkoena da, ikustea akuifero bakarra dela, iturburu ezberdinak hornitzen ditula, eta alkizara heltzen den ura ez datorrela bidaneatik, Erniotik baizik. Hemen berez, beste akatz bat dago, ez dia 15,9 kilometro karratu, txikiagoa da, 5 kilometro eta 5,3, hemen egon itzanik kalkuluak egiten, da neri datuek, ez da horre ikusten adan ezin zutela eman, ez? Torrun, datu hauekin, gauza bada, egiten duen euria,
euri horri kendu behar zaio landaretzak hartzen duena, evaporatzen dana eta bar, eta azkenean esaten dana lluvia util edo berez harrietatik sartzen den ur kantitatea hori izan da, emaria 120 litro segunduko gutxi gora bera da. Batzutan igotzen da pila bat, udan jeisten da, baina gutxi gora bera hortikan ibiliko, 120 litro segundo. Bale, hau da kaptazioa, hauek dira harria, geologia eta bar, baina hemen pixkat jungo naiz. Hau da Alkizako muga, hau da kaptazioa, eta hau nahi nun erakutsi. Berez hau da Salubitako akuiferoaren mugak. Dira akuifero mugak. Oso ondo esarrita, hau da, tesianik hemen egin nuen, orduan ezagutzen dut, perfectamente. Botan itxun trazadoreak, hemengo alizan nuen kobasulo guztietatik, eta guztiak ateatzen zian Salubitan. Osea, 100%. Orduan, hemen ikusten, berez, ernio hemen dago, hemen falla handi bat dago, eta hemen dago sarbegi txiki bat, eta hor ere trazadorea botaren duen da, hor sartutakoa ateatzen zen hemengo hernialden, Anoetan eta Tolosako 3 iturri ezberdinetatik. Eta iparraldera ez zigoan ezer. Norbaitek gaizate badima, bidani erreka. Orduan, berez, hau ikusita, Tolosaldea guztia ikusita, ikusten da Salubitako zea hori, mugak zeintzu dian, eta Alkizako akuiferoa gutxi gora bera izango zen, hau, gainazalean, ikusita Tolosaldea osoa, ez? Tik! Ikutzeko ideia bat azaleran, zenbat. Eta zaurgarritasunari buruz, zergatik dira, berez ingurune karstikoak oso zaurgarriak dira, eta nondikan datorkio zaurgarritasun hori. Ikusi dugu, ura mugitzen dela, sartzen dela, bi modu ezberdinetan. Bata da, zirrikitu txikietatik, eta sati bat bai mugitzen da, kondukto edo kobasulo handietatik. Gau, ura kobasulo handietatik sartzen baldin bada, horrek esan nahi du, kutsatuta sartzen baldin bada, oso zaila izango dela, iturrietatik garbi ateratzea. Kobasuloetatik dijoana, ez daukalako, harriak ez daukalako filtratzeko, iragazteko gaitasun handirik. Orduan, oso zaurgarriak dira, horregatik, eta eraginak izan daitezke uraren kalitatean eta kantitatean, ekosistemetan noski, eta ondare arkeologikoan, baita ere. Inguru baditugu hemen kobasulo desente, arkeologi ondare garrantzitsuakin, ez? Nola eragin daiteke negatiboki lehen ikusi ditugun puntu dira, hondakinen pilaketa eta purinen isurketaren bidez, obra handien bidez, abiadura handiko trena adibidez, lehortu ditule Euskal Herrian ez da izen bat iturburu, 30 baino gehiago, arrobiak, gehiagizko urrera eusketak, eta nahi nuen hemen honetaz pixkat hitz egin. Amaitzen nago, hondakinen pilaketa eta purinen isurketa. Purinen isurketa oso ohikoa da Euskal Herri osoan, Espainian eta Euskal Herri osoan, baina ingurune karstikoetan kriston arazoak sortzen ari da. Botatzen baldin badituzu purinak likidoa direnak zuzenean sartzen dira barrura. Eta topatzen ari gara, kobasulo batzuk, ezin zara ez da sartu, kriston metano usaina. Orduan, hau uste oso ulertzen dela. Lehen ikusi ditugun dolinak, dolinetan hauxe baldin badaukagu, urak hortik pasatu behar du. Hori da, akuiferoa elikatzeko bideetako bat. Orduan, topatzen baldin baditu eraguztetako ondakinak, hemen ona etor daitekena, ez da bat ere atsegina, ez? Eta hor, kaptazioak baldin baditugu, arazoak izan ditzakegu. Hori hasteko. Hau da, albizturren kobasulo bat, ura sartzen da denbora guztian. Badaude kobasulo batzuk, lehorrak daudenak, ura sartzen dena noixiamen, euri pixka bat egiten duenean, da, gaitzerri ez, baina baldin badia kobasuloak isurbideak direnak baita ere, ura sartzen baldin bada denbora guztian, ari da denbora guztian arrastaka eramaten bidean topatzen duen guztia, ez? Orduan, hau leize honetatik ura Salubitara dijoa baita ere. Ze pasatzen da, azkenean akuiferoak daukala betetzen duela azalera handia eta ura beste leku batzuetatik ere sartzen da. Orduan, askotan ateatzen da, baina diluitua nola ateatzen dan, ez da igartzen, baina horrek ez du esan nahi, hor ez dagoenik. Orduan, hau da beste, hau Malaka, hau Urkizun dago, ez? Urkizun edo Tolosan.
bueno, beste bat, purinak. Eta hau da kobasulo bat, barrutik, purinez beteta, pareta, purinak dira. Hemen ezin zan ez da arnastu. Metano usaia, kristona. Hori ez da bakarrik geratzen, hau, xagusarrentzako, barruko ekosistema osoarentzako, troglobioa, gorre egon daitezkeen beste espezie afektatuak ikus daitezke, ikusiko dira seguro, eta gero ura. Dijoa zuzenean lurrazpiko uretara. Ostras. Nik usten dut, ingurune karstikoetan, purinek nik uste behar dutela normatiba aldetik berrikusketa bat, baina ingurune karstikoetan egon beharko lirateke debekatuta fijo. Arazo oso larria delako, ez? Bale, hemen, eta ja amaitzeko, hau da, hemen parean dagoen leize bat, ez dakit enteratu zaretan, aurreko duela 2 aste obus bat agertu zen, kobasulo baten garbiketa egiten ari zirela, lurpea garbikoa jendea zen, eta hemen egon dira vertikalanekoak lanean, lurpea garbiko jendearekin batera, hau da nola zegoen hasieran kobasuloa, eta hau nola gelditu den. Hilabete lanean, 9 tona hondakin, atea dira. Berri ona da, honetan ez dela ikusten gaur egun botatako hondakin berririk, nahiko sarrak zian danak, baina, badaude Tolosan gehiago, daude desente oraindik erabiltzen dianak hondakina botatzeko, era guztietakoak, baina lurpea garbiko jendea eta horretan gabiltza, hortxe saiatzen, lehen esaten zenuten bezala, divulgatzen, jendeari erakusten, ostras, ze arazo egon daitezkeen, lurrazpiko ura dagoela, leku askotan lur azpiko ur hori erabiltzen dela, erateko, eta eskoletan galtza hitzaldixak ematen, eta bisita gidatuak egiten bai, udaletxekin, eta eta kontzientziatzeko. Lurpea garbin, hor sartu horri aldean, eta benetan informazio interesgarria, bideoak ere, eta benetan zer pentsatu ematen du. Ikaragarria da. Haukatzen dizuet, saltxeatzeko eta begiratzeko. Ez desartu nahi izan argazki gehiago, hau hobeto, hau da azkenak uste, nola zegoen hasieran eta nola gelditu den. Eta vertikalanekoek nahi zuten jarritu garbitzen. Rastrilloak, hor mugaia jarri behar da, ez? Venga, nahiko. Eta, honekin amaitzen dut. Eta hemen lurpea garbiko korreoa ere bai, ezagutzen baldin badezute baita ere, kobasuloren bat, zaborrarekin, hondakinekin, horrela, bidalia izu, begira, ez dakit nun, entzun dut, ero ikusi dut, ezagutzen dut, danon artean, saiatzeko, zerbait egin alizateko, Seguru geratu direla gauza batzuekin aho bete hortz, bakarren bate galdera ere badauka aprobetxatu, eta bide batez esan, Inmak bere kabuz biseteak idatuak ere egiten dituela, eta benetan zoragarria dira, aukera izan dugu berarekin jogoteko eta benetan merezi du, hortaz, Inma Mugerza ere saltxeatu. Esku altxatu besterik ez daukazue? Horra, erakutsi dizu. Entzuten. Erakutsi dizu mapa bat eaiko akuiferoena. Bado beste mapa bat ze akuifero zen kontaminatuta eta zer. Hori diot, Busturialdean hor Gernika inguruan da lehorteakin zela egontzien barkoakin gure ekartzen, da Espainialdean ere entzutzen da hor herri asko ezin deuela ura ean. Nik lan egin dute bai, Araba hegoaldean eta hor akuifero, Miranda Ebroko mendebaldean dagoen akuiferoan, hor dago kriston eragina nitratoen erabileraren ondorio sortutakoak, ez? Ez da ur hornikuntzarako erabiltzen den akuiferoa, berez hortarako erabiltzen da beko akuiferoa asko sakonago dagoena, ez? Gernikaren kasuan, antzerako gauza gertatzen dago goiko akuiferoa, Oka ibaiak utzitako sedimentuak osatutako akuiferoa, eta hor historikoki industria asko egonda. Eta hor dauden metal lastunak eta goiko akuiferoa kutsatuta dago, merkurio, beruna, ditugu metal lastun pila bat. Egia da, ez da ur hori erabiltzen hornikuntza ur bezala, erabiltzen dena da beko akuiferoarena. Kareharri jurasikoetatik ateratzen dutena, 130 metroko sakonera dago. Ze pasatzen da? Denboraren poderioz,
jundiala beko akuiferotik ura ateratzen, 3 sondeo, 3 putzu ezberdinetatik, eta karo, ura zuk ateratzen baldin badezu, jundia erakartzen goiko akuiferoko ura berantza. Eta orduan junda, hasi zen, oindala urte deixente, lehengo sondeoan, lehengo putzuan ateratzen. Eta, ostras, itxin zuten. Gero, beste bigarren batetik ere hasi zen urtetzen. Eta orduan, utzi zuten bat bakarrikan, eta ari zian bakarrikan batetik urtetzen. Baina nik uste dut hori ere, horraino dakit nik. Iruditzen zait, 3. batean ere bai, azaldu zala, momentu batean itxi zutela, eta egon ziela ura ekartzen, hornikuntza ura eramateko etxetara, ezin zutelako, ura behar zutelako, nun baitetik atera. Oin usten dut berriro funtzionatzen ari dela, nik ez da, izuki igual zarbizu zerbait, bai. Ponpatzen hasi zian berriro, bale. Ur falta sakatelako. Badaude batzuk, baina puntualak dira. Askotan esatea, en España el 85% de los acuíferos están contaminados. Bueno, a ver, ¿cuáles? Lehenengo ez diala ezagutzen. Oso ikerketa gutxi egin daude akuiferoetan. Akuifero asko daude, iturburu asko daude, eta bai da adibidez, arazo handia Espainian, kostalde osoan, Mediterraneoko kostalde osoan, hor adibidea ponpatzen eta ponpatzen ura metro kubiko pila bat urtean, asko putzu ilegalak dira, eta ari dira, zuk ura, ur geza atatzen baldin badezu, ur gazia sartu egiten da. Urduan, ari da salinizatzen, ari dira gazitzen. Eta hori badakite, jarritzeute hori egiten, eta arazo bat izango da, hemendikan urte batzutara ezin izango da ur hori erabili, ez urestatzeko ez dara, Delta el Llobregat, Delta el Ebro, Almeria osoa, Granada osoa. Euskal Herrian ditugun akuiferoak momentuz nahiko ondo daude, kalitate aldetik, batez ere datozelako mendi altuetatik eta mendi altu hauetan ez dago industriarik, ez dago pestizida erabilerarik eta horrela, ez? Orduan, ez dakit erantzun dizudan. Beste galderarik? Bai, purinen inguruan, Europan legez momentu honetan debekatuta dago purinak hor aizan bezala modu horretan aireztatzea. 2 urteko epe bat jarri zuen, gaina hori ez egiteko biometanizazio plantak sortzeko agindu emanda zaukan eta hori antolatutare bai. Hemen, salbuespeneko neurriekin gabiltza hori egiten beti bezala. Eta gaina ez dago, plan zehatzik, noiz arte arituko dian hola, obintzat ez da ikusten. Ez dakiz zeintzu dian hortako arrazoiak. Ustetelako Europatik etorri ziala diru laguntzak horrelako azpiegiturak egiteko. Kontua da, Europan neurri hau aldatu zanean, proposatu zen alternatiba horrelako isuri txikiak egiteko zuzenean lurraspira zala, eta hemen horri izan zitzaion kieto. Horri izan zitzaion kieto, kuidao. Aireztapena larria izan bada, ez du funtzionatzen, bai, isildu egin da. Bai, bai. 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 neurriekin eta gabiltzala, modu horretara. Bai. Eta teorian egon beharko luketela hori, ez dakit, hori kudeatzeko eredua sortuta. Bai. Bueno, horre karrantzan, multa batzuk ere egon zidan, diru etorri eta azpiegiturak ez zirelako egin. Sartan dabiltzan batzuk eta besteak, halako intensifikazio mailara eraman ditugunean ikuluak, hori da beste burugabekeri bat. Gero hori oso interesgarria da, adibidez, usuek esaten zaban ere, ikuk ikusi izan ditugu, eta ohiko jarruera da baita ere, ingurune karstikoetan, landa eremuetan, tutua sartuta dago dolinetan. Eta hori, zu hartzen baldin, nik hori ikusiet salubitan, oindala urte pila bat. Hartzen baldin badezu ur lagina astetik behin, edo egunean behin ere hartuta, 365 egunetan urtean, ez dezu harrapatzen. Hartu behar dezu momentu konkretu batean. Ez da berdina, euria egiten duenean, udan, edo
uraren, urte hidrologikoaren hasieran. Eta urte hidrologikoaren hasieran, oin esango dizu zerran, urte hidrologikoaren hasierak ematen ditu pista pila bat eta holako txibatzen ditu gauza asko. Eta hau da, berez hidrogeologian ez da hartzen urte administratiboa urtarrilaren batetik abenduaren 31 arte, urte hidrologikoa hasten da erreferentzi bezala. Urriaren bata, irailaren 30 arte. Zergatik? Errekak eta lurrazpiko urak eta akuiferoak eta dijoazte hiltzen bezala, ero daude letargoan bezala udaren amaieran, hor estiajea dukagu eta dijoazte, errekak ikuste ditugu, gero eta amari txikiagoa, eta lehengo prezipitazioekin, datozenak normalean, udazkenaren hasierarekin, egoten da bultzada bat, emariek gora egiten dute, eta akuiferoetan bilduta gelditu diren, kasu honetan nitratoak, urte osoan zehar, eta udan eta urestatzen dute, euririk egiten espadu gelditzen dira, pitzaduretan, kobasuluetan, horrela, eta lehengo eurite fuerteekin, arrastaka eramaten ditu. Eta harrapatzen baldin badezu hori, ordutako kontua dela, jarri behar dezu toma muestras automatiko bat, pipin, ordu erdiro muestrak hartzen, laginak hartzen, hor harrapatzen da. Eta egiten du piko bat, heltzen da, 100-200 miligramo litrotara. Garbitzen du, eraman du. Baina eragina dago. Eta eragina dago uretan, eta noski, ekosistemetan, eta barrunbeetan, ez? Hori kontrolatu behar da. Eta hidrogeologiaz jendea gutxi daki, diputazioak esaten du, dena ondo dago, hartzen ditugu laginak, hor daukagu, baina berdin da urte osoan zehar, 10 urtetan, 20 urtetan laginak hartzea, ez badezu leku konkretu, momentu konkretu batzutan hartzen. Eta hortarako jakin behar da, eta egon behar zea, larun batetan, ostra, euri egin du, benga, goaz, baina egon behar da. Bai nitratotan, bai metal astunetan, bai pestizidetan, bai. Ikusi duzu, ze pasiorekin hitz egiten duen, gehiago jakin nahi duenak, urtarrilaren 21 izango du horretarako aukera, ondiru ditzen bazaizue, erlojuak hemen martxan jarraitzen du, ordu bat 10 gutxi da, Fagus Alkiza berrira joango gara, egingo dugu halako buelta txikitxo bat, eta agian honena izango da gainera denon artean egitea. Ni eminentzia hauen aurrean oso txike sentitzen naiz eta denon artean egingo dugu. Joan aurretik, ohartxo batzuk, batetik izlariei eskerrik asko, ze proposamena egin eta berehala baietz esan zeniguten, eta gainera badakigu mimoz eta kariñoz egin duzuela. Aldi berean barkamena eskatu ez baditugu orduak eta behar bezala kontrolatu, joango gara ikasten, ez baita gauza bera bi izlari izatea edo bakarra izatea, hortaz barkatu hor akuiluarekin ibili izan bagara. Eta jakina eskerrik asko bestale etorri zareten guztioi ere. Batzue behar bada joan berri izango duzue, jakin gaurko eta biharko izena eman duzuenok, bihar hemen elkartuko garela 10etan, hasteko bideo bat ikusiko dugu, eta gero eguraldiaren arabera, jendeak duen aldartearen arabera aterako gara, edo bertan emango ditugu azalpenak. Baina, etorri, bintzat, etorri. Eta orain hori esan dako handiru ditzen bat zaizue, aldu zuen obintzat, elkarrekin Fagus berria ezagutzera joango gara.